Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Zer moduz joan da asteburua? Ondo, ajerik baduzue. Bueno, hala bada, sentitzen dut, baina alkohola aipatuko dugu. Izan ere gaur, azaroak 24 ardo beltzaren mundu eguna da. Topa egin edo kozinatzeko aukera ona, nazioarteko gastronomian erabiltzen den edari kuttunenetako bat da ardo beltza, plater asko prestatzeko erabiltzen dena, zapore eta usain bikaina ematen duelako. Baina kontuz ibili, osasun adituek gomendatutako dosi txikietan kontsumitu, pasa gabe. Hori da. Pozten ere badakite, baina ardo eraten hobeki, eta kriskitin, kraskitin, arroza krabelin, ardo eraten hobeki. Donostiako hiru damatxo, Errenteriko kalian. Donostiako hiru damatxo, Errenteriko kalian. Egunez oso triste ibili, baina dantzatu gabi. Badakizue zein herrialdetan edaten den ardo gehien? California Wine Instituten ikerketa baten arabera, Vatikano hiria da estatu ardozaleena. 825 biztanle ditu, eta bakoitzak bataz beste 74 litro edaten ditu urtean. Ara, kopatxo bat meza bakoitzean, bueno, hoi, ah. Asko errezatu behar da horretarako, Bai, bai, apaizen eta ardoaren arteko harremana historikoa da. Ziur Agostino Casaroli oso ardozalea zela. Gaurko egunez jaio zen italiar kardinala Vatikanoaren eta Ekialdeko Europako herrialde komunisten arteko harremanak zuzentzen ahalegindu zena. 1973an Vatikanoko idazkari aurre izendatu zuten. Ba, entzun, Ali Akarrek Juan Pablo bigarrena aita santua hiltzen saiatu zen gizonak esan zuen Casarolik agindu ziola atentatua. Apaizak elkarren aurka, ardoaren kontsumoa, honek Dan Brown idazlearen liburu bat ematen du. Ba, Italiar hiltzaileekin jarraituz, gaurko egunez jaio zen Charles Lucky Luciano, Sizilian 1897ko azaroaren 24an. Eta nor izan zen Lucky Luciano? Ba, mafioso italiar estatu batuarra. Antolatutako krimen modernoaren sortzailetzat jotzen den gangsterra. 1911an atxilotu zuten lehen aldiz, 1915ean 18 urte zituenerako bere banda propioa zuen, eta 1920an dirutza egin zuen Amerikako Estatu Batuetako alkoholaren debekuari esker. Lege horrek debekatu egiten zuen edari alkoholdunen ekoizpena, salmenta eta garraioa herrialde osoan. Eta beraz, alkohol eskasiaren handia zegoenez, gangsterrek diru asko egin zuten. Lucianok eta bere bazkideek New Yorkeko alkohol kontrabando talderik handiena kontrolatzen zuten, Filadelfiara ere hedatzen zena. Hain ziren handiak bere konexioak ezen zuzenean whiskia inportatzen baitzuen Eskozia eta Kanadatik eta Rona Karibetik. Luciano ere ardozalea izango zen seguru. Berotzen du azala, beragatik ez bada, nekatzen da ezpata. Jaunak eta pobreak, abade eta besteak, euskaldun eta frantsesak, berdin dira guretzat. Ardo gorri nafarra, ardorik hoberena, ardo gorri nafarra, ardorik hoberena. Gizon gazte gazte bat, harrokeriz beteta. Bueno, ba, loturekin jarraitzeko, ardozaleak eta krimen antolatuaren erakusleak ziren Orient Express pelikulako protagonistak. Gaurko egunez estreinatu zuten filma 1974ean. Sidney Lumetek zuzendu eta Albert Finney, Lauren Bacall, Martin Balsam, George Coulouris, Jean-Pierre Cassel, Ingrid Bergman, Jacqueline Bisset, Sean Connery eta Anthony Perkins aktoreek antzeztu zuten besteak beste. 1934ko Agatha Christie idazlearen Orient Expresseko hilketa eleberri ospetsuaren zinemaratzea da. Hercule Poirot bere adiskide Bianchi jaunarekin dago Istanbulen Orient Express trenean bidaiatzeko prest. Baina bidaia hasi eta hilketa basati bat gertatuko da trenean. Eskerrak detektibe belgiarra misterio guztiak argitzeko gai den. Tu, dans ma voix cet accent où se creusent les houes. Je dis oui, c'est la Meuse qui charrie malgré moi ces chagrins d'avant toi, d'avant nous. Dans ma voix, c'est la Meuse qui. Cause malgré tout le matin pas toi. Oh les matins surtout. Agian ardoaren jatorriaren misterioa argitu dezala eskatu beharko diogu Poiroti. Historialariak ez baitira ados jartzen. Batzuk diote mahatsondoaren laborantza eta mahatsekin egindako edarien elaborazioa Kristo aurreko 6000 eta 5000 ingurukoa dela. Eta beste batzuek aldiz, Brontze Arora arte, hau da Kristo aurreko 3000garren urtera arte, ez zela ardoaren benetako jaiotza gertatu. Hala ere, arkeologo gehienak ados daude munduan egin ziren lehenengo ardo ekoizpenak Sumerren Tigris eta Eufrates lursailetan izan zirela, eta Sumertik Egiptora iritsi zen ardoa. Raimundo en el cierre de fiesta y por eso están llenos de gitanas guapas los bancos de hierro en los coches de choque junto a la caseta detrás de la carpa. Nos encontraremos a las 9:30. Mirará como un niño subiendo a la noria. Los chicos del barrio están quemando. Garai horretan Egipton gehien kontsumitzen eta ekoizten zen alkoholdun edaria garagardoa zen, baina ardoa iristerakoan parekatu egin zen bien arteko kontsumoa. Nilo errekaren ertzean mahatsondo landaketa handiak egin zituzten eta azkar konturatu ziren negozio handia egin zitekeela ardoarekin. Eta horrela hasi zen ardoaren komertzializazioa, mahatsaren zukua lokatzezko ontzietan uzten zuten fermentatzen hainbat urtez. Orduan konturatu ziren geroz eta urte gehiago egon ontzien barruan, orduan eta ardo hobeagoa lortzen zutela. Gu geu bezala, zenbat eta denboraldi gehiago, orduan eta saio hobeak. Azkenean kafea ardoa bezalakoxea izango da. Aizue, asko dakite ardoaz Araban atzo egin zituzten Arabako 333 kontzejuetako hauteskundeak. Haietatik 55 kontzejuk bakarrik aurkeztu zuten hautagaitza. Gainerako 278 kontzejuetan berriz, auzokide guztiek zuzenean izendatu ahal izango dituzte hautagaiak. Aizu, eta Txinan uste duzue ardo asko edaten dutela? Ze gaur irratsaioan hara bidaiatuko dugu Jon Ander Peñagarikano aktore eta musikariaren eskutik. 2013an joan zen lehenengo aldiz hara eta Txinako Aita Noel bilakatu da. Ez hori bakarrik, aktore ospetsuenekin lanean aritu da eta Txinako komunismoaren mendeurreneko pelikulan ere agertu zen. Bueno, kontu gehiago ere izango ditugu, pelikulak aipatu dituzu, Julen, puri-purian tartea ere egin beharko dugu, gomendioz betetako poltsa dakarkigu. Eta txakurren heziketaz ere hitz egingo dugu eta Kanguneko Xabi Arrese etorriko da horretara. Eta memoria historikoaz ere bai, Guardianes de la Memoria webgunearen harira. Entzuleok, azaroak 24 ditu gaur eta astelehena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Julen Goikoetxea Orbegozo, egun on. Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egun on. Kaixo. Hizketan ari zaizuen hau, Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1075garrena du, goizak 10:16, azaroak 24, barkatu, gu hiru, hurrengo bi orduetan, zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Entends-tu dans ma voix cet accent où se creusent les houes? Je dis oui, c'est la Meuse qui charrie malgré moi ces chagrins d'avant toi, d'avant nous. Dans ma voix, c'est la Meuse qui cause malgré tout le matin en patois. Oh, les matins surtout. Et si parfois ce parfum, sans prévenir, revient, j'y peux rien, j'y peux rien. Mon teint pâle, c'est la Meuse, mes grands yeux bleus de pluie, je dis oui, j'y peux rien. Horrelako giro gozoekin abiatuko dugu gaurko bigarren kafea, entzuleok, eta tira, ba, gure txatari begira ere jarriko gara. Egunon, zer moduz zaudete, ni oraindik eztarria hartuta diote hemendik. Ah, no, ba, animo, Gorka. Nere maite duta da Naiz Irratia. Ze ederra asteburua, Txoriene hotela gosari ederra, eta ondoren jacuzzi ederra, oparia hoixe eta atzo, Horrela bai. kafe bat Legution eta bazkaldu Gasteizen maite Horrela ditut bai. Gasteizko lagunak eta gora Araba ahaztua. Ba, gora, gora. Eta eskuminak Josune Velez de Mendizabali. Mon teint pâle, mes yeux bleus. Ederra dantza diote hemendik, hogeiko orokortua. Ez dakit, ba nik, Goiurik hirugarren pausorako uste dut, nolabaiteko elipsi, koreografikoa egin duela. Ari nintzen esaldi baten bila euskaraz nola esaten ote den, eta horrekin, hori nuen buruan eta ezin nintzen dantzarekin konzentratu. Baina orain, neurgailua non dago? Hau da, erdibidea zein da, zein da notak neurtzeko eskala? 5 axola. Lehen 20 zen, lehen 10 edo 14en barruan gebiltzan. 5 axola digu. 20 zenbatekiko da, esan nahi dute. Gustora geratu zara egin duzun dantzarekin? Ez, inoiz ez naiz geratzen nik gustora egindako dantzarekin. Gure dantzaren balorazioa, Abstraktua da dantza bezala. espazio denboraren koordenadetatik oso kanpo dago, Julen. Maximo 35 esaten dute. Ah, beraz, 20 nahiko kaskarra da. Hogeita hamabosteko eskala batean 20ko puntuazioa eman digute. Bai. Gainditu, justu gainditu dugu orduan. Justu. 35 nahiko zenbaki xelebrea da dantza bat baloratzeko, ez? <laughs> Dantza baloratzeko uste dut, bai. Edo zer gauza dela xelebrea, ez? Bai, hori da. Baina, bueno, tira, ondo. Bleu de pluie, je dis oui. Entzuleok, ba, maite duten tarteari heldu beharko diogu, eta hortarako, ba, Julen Goikoetxea Orbegozoren maite duta beharko dugu. Begira, ba, nik, maite dut agendan izatea asteburu bat inolako, ekintzarik edo egitekorik gabe. Hau da, izan liteke lan kontua, izan liteke bestelako konpromiso bat, ez dakit, familiako bazkaria daukazu, edo lagun arte batekin bazkari badaukazu, inolako hitzordurik gabe txurian dagoen, asteburu bat, ez ditut asko izaten, den esaten hasita urtearen bueltan beti izaten dugulako, zerbait batean ez bada bestean, eta asteburu hau izan da horietako bat, gero askotan esaten du nik asteburutan zereginik ez baldin badaukat igande arratsaldean, inaguantable egoten naizela, baina aldian behin, tartean behin baldin bada ere, ba, horrelako asteburuak, oso gustora hartzen ditut, zer egitekorik gabe, esan nahi dut, ba, egin nahi duzun egiteko, ba, moduan izatea, izan liteke mendi buelta bat, izan liteke etxean ezer egin gabe egotea, edo izan liteke, ba, azken orduko plan inprobisaturen bat, eta asteburu hau horrelako xea izan da, egia esateko, ezer askorik ez dut egin, pare bat, mendi buelta horrela larun bat eta igande goizean, eta gero atzo arratsaldean, bazegoen eskuz binakako pelota partida bat, eta maite dut horrelakoetan ere, ba, pelota partida ikusteko aukera dudanean, ba, lagunekin badago de hor, kuadrilatxo bat badaukagu horrela, komentarioak eta egiten WhatsAppez, eta atzoko partiduak dena esaten hasita askorako eman zuen, hasieran bazirudien, ba, erraz hausiko zela, baina azkenerako emozioa izan zuen, saltxa ere izan zuen, gorabeherak, epaileekin, eta horrelako saltxa ere izan zuen, eta maite dut, ba, atzo bezalako igande arratsalde batean, ba, horrelako pelota partidu bat ikustea, ba, WhatsAppean virtualki baldin bada ere, kuadrillatxo batekin komentarioak eginez. Ba, oso ona. Garai makurrak gazteendako, zer du kantatuko toki batez. Eta zure maite duta, Goiuri? Ba, begira, nere maite dutak gero egingo dugun erreportajearekin zerikusi handia du, lotura handia du. Ez dakit irakurri duzuen edo ikusi duzuen Federico García Lorcaren irudi batzuk agertu direla lata zahar batean, eta ez duzu irakurri. Bueno. Ni ez nengoen jabetuta. Ba, nahiko deskonektatuta ibili naiz, bai. Ba, lasai. Nik zerbait bai. Kontatuko dizuet. Ba, agertzen da, irudi berri batzuk agertu dira, irudietan agertzen da, ba, 20. hamarkadan, kotxe bat mendian gora, ez, bihurgune batzuetan, eta kotxearen atzeko aldean, ba, hiru pertsona edo, horrela hiru gizona agertzen dira, eta ba, grabatzen ari denari kaso egiten diote, eta irrifartxo. Eta horietako bat da Federico García Lorca, eta kotxe hori zen La Barracarena, eta bazijoazen, ba, ez dakit beste herriren batera, ba, antzerkia emanaldi bat eskaintzera. Manuel Mentxon zuzendariak topatu ditu, bera ari da dokumental bat prestatzen Federico García Lorcaren inguruan, eta zer topatu du, ba, Menéndez Pidal familiaren etxean, armairu batean gordeta bazegoela lata bat, ba, argazki eta pelikulako, bueno, material fotografikoarekin, eta zer egin dute, ba, bueno, restauratu, eta bueno, bizi berritu, eta ikusi ahal izan ditugu, ba, segundutxo, irudi horien, segundutxo batzuk, eta, bueno, zuzendariak kontatu du, ez, lata iriki zutenean, ez, fotokimikoaren lata iriki zutenean, eta ikusi zutenean negatibo horietan Federico García Lorcaren aurpegia irrifarrez guri begira, bueno, ez dakit, ileak tente jarri zitzaizkiola, ez, kontatzen du, eta egia esan, hori albistea ikusi irakurrita, ba, bueno, niri ere, ez dakit sortu dit zerbait, ez, badakizue Federico García Lorca 1936ko abuztuaren 18an fusilatu zutela, eta bere gorpuzkiak oraindik, ez direla agertu, eta irudi hauek topatzeak ekarri dit burura, jo, pentsatzen dut zenbat armairutan, zenbat etxetan, zenbat kaxoi edo zenbat, ganbaratan egongo dira horrelako irudiak, eta ez dakigu, eta iraganeko irakurketa berri bat, osea, iraganaren irakurketa berri bat, eskaintzen digute, eta pentsatzeak material guzti hori dagoela, ez dakit sortzen didan poza edo tristura. Triste jartzen naiz material hori ahaztuta dagoelako, baina poztu egiten naiz pentsatuta, ba, joango dela agertzen pixkanaka, ez, kasu honetan, gertatu den bezala, eta bapatean iragana ja ez da hain iragana, eta ez da ja hain, ez dago hain ezabatua, ze material berria agertzen joan daiteke, eta kontzeptu hori oso interesgarria iruditzen zait, badakit, artxibategietan eta lan egiten duen jendeak, ba, agian askotan ez dugula baloratzen egiten duten lana, baino izugarria dela egiten dutena. Eta aizu, ba, hemen agertu da lata zahar batean, Lata diozunean, bai, zinema lata batean, Bai. pelikula lata batean. Pelikula lata batean. Pelikula lata Uste dut xahar ulertzen bat. dela, baina pixka bat, nik lehenengo aldiz entzun dizuenan latarena pixka bat arraro egin zait, gero Ez da, konturatu atun naiz. lata bat ez, Bai, baina bueno, bai. latatxo bat da baita txikia, Bai. Bai. Zintak, Gordetzeko, horrela bai. gordetzen ziren, 16 milimetrokoa izango da. Ez dakit, ez dut ikusi zenbatekoa zen, baina bai, bai, horrelako zerbait izango da. Eta zegoen idatzita F G L ez, Federico García Lorca, eta bueno, ba, aizu, poztu naiz albiste hau, irakurtzean, egia da horrela hildako norbaiten irudiak agertzen direnean, eta gainera irrifartxu agertzen denean, ba, bueno, zerbait mugitzen zaizula barruan, are gehiago jakinda Federico García Lorca fusilatu egin zutela, eta ez zuela, bizitza luze eta zoriontsu bat izan, edo ez zela heriotza duin bat izan. Federicorena, beraz, bueno, ba, hori. Hori nere maite dut da. Ba, Goiuriren maite dutaren, ostean, nerea, baina gure txatean, oraintxe esan digute, gaur Kimetz Etxaberen urteak direla. Ba, zorionak. Eta zoriondu egingo dugu, gure iturria fidagarria dela asumituz. Bueno. Nik esango nuke baietz, ezta? Nik ez ditut asmatzen, ni naiz joaten esanez, gaur, Maria Cruixanken urtebetetze eguna da. Jakin gabe. Osea, jakinda esaten dut. Bai, pentsatzen dut. Beraz, Kimetz Etxabe zorionak, bejondikela, bea, bere proiektu anitzen artean, ba, protagonista den film labur bat, hurrengo astetan, egongo da bukatuta, eta gu ikusteko gogoz gabiltza gainera. Bai, jartzen du, 24ean bere urtebetetzea izan zen, así que gaur 24 da, izango da orduan. Izango da. Ba, zorionak eta bejondiola Kimetz Etxaberi eta urte askoan. Biharkoa gaurkoa bezala. Lagun alaiak errona eta kresala. Etor haizea garizumakoa. Ba, nere maite duta labur-laburrean, ez dakit, atzo piraua berria jaso nuen, eta nere jostailu berriarekin gustora asko ibili nintzen Zarautzen olatuak hartzen. Ez dakit zer gertatzen zaion nere piraua berriari, baina uste dut urtetan ez dudala hainbeste atsegin dut izan Instagrameko story batean, nere pirauaren unboxingarekin bezain beste. Ez da piraua delako, Iñigo. Zerbait agertzen da bideo horretan. Beste zerbait. Zer agertzen da? Ah? Deskubrituko duzu. Horregatik eman dio jendeak atsegin. Ai, ama. Ah. Misterioa. Benetan? Ez, baina Ah. nahi nuen, <laughs> Flipatzen ari nintzen. Sortu nahi nuen horrelako thriller giroa hemen. Nola zareten oso thriller giron etorri zarete gaur, eh? Gero thriller bat gomendatuko dizuedalako puri-purian tartean. Epa. Entzuleok, bagoaz aurrera eta segituan Jon Ander Peñagarikano aurkeztuko dizuegu. Txinara aktore lanetan joan zen, euskalduna. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ai, xardango, hau miñono begorik, non dukik atzemango. Inoiz entzuleok kontatu dizuegu, azaldu dizuegu gure laborategia, gure irratia egiteko txoko hau kale gorrian dagoela. Hementxe alde batean Rondilla kalea eta bestean Arostegi eta bai, inoiz, ikusiko zenuten, akaso mundutik bueltaka, irrati estudioak ere badirela kalean eta badirela horrela eskaparate baten bestaldean, eta guk halaxe egiten dugu, eta jendea etorri egiten da, askotan galdezka, aizue, zer egiten duzue zuek hemen? Bueno, bestelakoak ere gertatzen zaizkigu, Goiuri. Fotokopia eske etortzen denik, Bueno. duela gutxi kontatu zenuen Marokorako gidabaimena ea hemen berritzen ote genuen. Bai, hori eskatu ziguten, nanerako argazkiak egiten ditugu. Aita ere. Zergatik, leku xelebra delako gurea, piano bat daukagu hemen, instrumentu musikal batzuk, kamerak, mikrofonoak, irrati mahai bat, eta jendeak ez du erabat ondo kokatzen zer egiten dugu hemen. Eta gure hurrengo gonbidatua horrela ezagutu genuen. Bera, esango nuke gizon jakin minez, piztua dela, eta bere herrira bueltan zetorrela ikusi zuen, lehenago ikusi ez zuen zerbait. Aizue, zer egiten duzue zuek hemen? Har jakin mina, eta guk ere bai, ze noski jakin nahi genuen berak ere zer egiten zuen bizitzarekin, eta jakin genuen Txinan bizi zela, aktore lanetan egiten zela bertan, eta etxera bisitan zegoela tarteka egiten zituelako. Hilabete batzuk igaro dira, eta Jon Ander Peñagarikano bueltan da Tolosara, eta herrian dagoela, bisitan etorri zaigu berriro, eta esan dugu, bueno, oraingo honetan bai, entrevista bat egin behar diogu, historia bitxi honen protagonistari, Jon Ander Peñagarikano, egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, egun on. Bueno, kontatu... Leku xelebre. Bai, ez, uste dut hori dela guztiaren hasiera, ez da, lekua xelebrea dela. Kontatu dugu historia bitxia dela zurea, euskal herritarra, tolosarra zara zu, momentu batean Txinara, joaten dena. Ordurako musikaria bazinen, soinu jolea izan zara aspalditik. Bai, jauna. Aktore lanak gerora iritsi ziren. Konta iguzu pixka bat, zerk eraman zintuen Txinara? Ba, ni neukan hemen tailer bat, eta itxi nun. Garai baten 28 hola. 2008 hola itxi krisisekin. Garai hartan, baneukan, bidea Txinarea jun. Ni hasi nintzen Txina juten, 2004en. Garai hartan jun eta etorri ba, eonan, hiru aste, osea, zerbait di, holakoa, eta gero, 2013 joan nintzen area, eta orain arte han bizitzen naiz. Urte asko dira Txinan dagoeneko. Bai. Txinatarra ere menderatzen duzu eta gizarte txinatarrean erabat murgilduta zaude. Hoxe, pentsa zu irla batea juten bazea, ezta? Eta han zeo zer hizkuntza hitz egiten die. O ikasten dezu hizkuntza hure, o Akabo. Edo ez zaude bertan. Akabo, bai. Eta hoxe da. Aizu, ikusi dugu eta laster gure entzulek ere ikusiko dute. Hemen prestatu dugu bideo bat, Jon Anderren hainbat lanekin, ekin. Ni are eman nun nere akordeoia, eta egun baten, esan nion, ba, kalea joango naiz, jotzea pixko bat, taberna batea, eta jarri nintzen tabernan barruan, terrazan. Eta orduan beste, nola esaten da, ba, enkargatue, o Bai. Ikusi zeidan eta aitu eta, ostras, jotzen duzu akordeoia oso polita eta nahi al dezu, zea, txartela, musiko callejero izatea. Ah? Ah, bai, baimena emango al diazu. Ba, bai, noski emango dizu baimena. Holaxe tontamente hasi nintzen. <laughs> Eta hola hasi nintzenean, zeitun periodikuk, irratiak, telebisioak, hey, nongoa zea, zertan, bam, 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 hola, ta, hola, ta, hola. Ta pixkanaka, pixkanaka, tipi, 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 nere... Ba, hoxe, eta gero, ba, batzutan, zea, direktorek etorri zaidan. Pelikula bat iteko ta... Bueno, saiatuko naiz. Ta saiatu nintzen aurreko pelikula egiten eta orain arte. Venga, uno tras otro esaten din bezala, ez? Eta Aizu. gustatu zitzaizun. Bai. Ba. Pozik. Pozik. Bazenuen, zerbait han oso erakargarria zena, eta da, bueno, ba, txinatarra ez den, fisionomia bat, bizar txuria, ia, uste dut beraientzat oso berezi suertatzen dela zure estetika hori, eta hori ustiatu dutela, ez da? Ez da hoi bakarrik. Bakizu, jendea da dan bezala. Eta ni alaitsua naiz, eta ez dauka inongo zea, eta jendeakin oso libre hitz egiten dut, eta lagun pilo bat daukat, txinatarrak, pila bat. Eta batzuk oso importanteek, eta hola pixkanaka, pixkanaka, ba. Baino, Xoe, xoe. Xoe, xoe. Bai, baino, hoxe, alaia eta tolosarrak gean bezala, ez? <laughs> Zu inauteriaren sena bazen eraman zurekin. Bai. Baina jakin dut azken bidai honetan, inauteritako kantuen partitura batzuen eskean ibili zarela akordeoarekin jotzeko. Ah, bai, bai, zergatikan azkenen ez dut topatzen nere Antiolako partiturak eta kauen sos eskatu nion, Isidro Larrañagai, eskatu nion, ei, partiturak eta baldaukazue, bai, bai, joan zaitez eta eskatu eta emango dizuet. Bale, ba, hoxe. <laughs> Eta partitura horiek lortu ere lortu dituzu edo ez? Ez, oraindik ez. Oraindik ez, bueno, lortuko ditugu, bestela helaraziko dizkizugu postaz edo emailez edo han imprimitzeko. Eskerrik asko. Baina aizu ikusten ari gara, ikusi zaitugu lehenengo akordeoia jotzen kalean, hori da, zu kalean jotzen. Baina gero ikusi zaitugu, akordeoia jotzen, ez dakit publizitate lan batean edo pelikula batean den, baina ja, akordeoia bihurtu da ere pixkat ikusentzunezkorako beste elementu bat. Hor, ikusi zaitugu ja fikzioan ere akordeoia jotzen. Bueno, egun baten, Andrea esan ziten, hola eta hola direktore bat, kontaktu jarria, zertako eta, pelikula ateatzeko, ehun aniversarioa del comunismo de China. Ai, ba, leche, bai. Eta orduan esan nion, bale, ondo, eta hoxe, horratean nintzen, area jun, 200 jun, grabatzea, eta zinean agertzen naiz minuto bat, <laughs> holako zeo zer, 200 grabatzen eta azaltzen naiz hiru zatitan, bi oso urruti, baino bestea, pantaila osoa, Lehen zinea, planoan. Lehen planoan, nere aurpegia eta esan nion, ostras, ni naiz, puño. Increíble. Gero handik, daukat beste lagun bat, granadinoa, Isidro Santos, bea da klarinete jotzen duna, eta esan nion, ni, Isidro, holaka, hola ta daukat eta etorriko al zea eta bai, bai, joango naiz. Eta juntzan, eta hango orkestakin, jotzen, eta hoxe, pixkanaka, pixkanaka, gero, handik, Gure herriko ba, periodikuk eta telebisioak eta in ziten kriston jo, eta esaten nion, baina ze ba, gu ez gea ezer, bakarrik hemen gaude zea. Bai, eonean, baino, Bai. Egon horretan bide sendo bat topatu duzu. Izan zara, esango nuke, Txinako Santa Claus zoragarriena, irudietan ari gara ikusten, entzuleok, gero eduki hauek ere gure webgunean ikusteko aukera izango duzue, ze benetan merezi du ikusteak ze lan egin dituen Jon Anderrek, Santaren momentu hau ere oso polita da. <laughs> Gustatzen zaizu. Asko, bai. <laughs> Bai, ez dakit, zu badakizu, tolosarrak nola gea. Vergüenzaik ez daukagu. Bai. <laughs> Eta oso alaiak, eta beti, ba, hoxe, happy. <laughs> Ta hola, holaxe da. Ta gero vergüenzaik ez, eta batzuk esaten ziren, jo, nola jartzen zea telebizion aurren ta kamaran aurren ta ez al daukazu? Ni? Zer? Hoi normala da, ez? Ba, zu ez beidatu kamarai. Lotxik ez da behar horretarako, eta... Ez beidatu kamarai. Izan zuzean bezala, bo, ez, hoi ez da niretzako, eta ba, niretzako bai. Ta hola. Zein izan da urte hauetan egin duzun lanik kutxunena? Horixe galdetu nahi nuen. Ha? Lanik kutxunena, bai, ez, asko egin dituzu. Aurten. Ez, urte hauetan, Ez, urte hauetan. Txinan zaudenetik, aktore lanetan hasi zinenetik. Ba, segurasko pelikula hori, komunismona. I forgot. El nombre, mil... Ah, ez dakit, orain. <laughs> Jon Anderren bikotea hemen dago. Do you remember the name of the film about Chinese... Ia... Ah. 1921, 1921. Aha, aha. Ja. Oso ondo, moldatu dugu hemen informazio iturri lehen eskukoak ere baditugu. Bai, hor, nolabait, nabari da, ez? Produkzio handi baten, bueno, ondorio dela pelikula hori, eta horrelako lanetan ere, ba, beste exigentzia maila bat, akaso, eta... Txinan dagoen direktore ospetsuna. Mm Telebisioai, movie hoi zertan gobiernotako, ta kontratatu die, ba, direktore ospetsuena, pelikula egiteko, ez dakit ikusita edukiko duzue pelikula hoi hemen, baina Hau 2021ean estreinatu zen, Shen Dashen, Wan Jianxin Shen Dashenek zuzendua. Bai. Eta, bai, Shanghai nazioarteko, ba, konzesioetaz, bete-beteta zegoen, egoera tentsoa, eta talde gazte batek erabakitzen du, ba, nolabait, nazioarteko indar horien segimendu hori hautsi, eta Shanghain elkartzen dira, ba, Txinako alderdi komunista osatzeko. 1921, nik ez dut pelikula hau ikusi, baina, bai, zalantzarik gabe, uste dut ikusi beharreko pelikula ere badela, eta ikusiko dugu ea Bida, sari onena, gidoi onenari saria ere irabazitakoa, Golden Rooster Awards, bai, hemen. Bai. Ez da Ez da edozein txantxetako. Hoi da, ez da txantxetako kontua. Bida, Google Playen esaterako alokairuan, badago, ikus daiteke, edota bestela Kili plataforma txinatarrean, hor, dohainik eta ingeleseko azpitituluekin, Prime Videon ere badago ikusten ari naiz, beraz, Ah, begira. bai, badaude aukerak, pelikula hau ikusteko. Eta azken lanen artean baten bat nabarmenduko zenuke, Jon Ander, horrela, ez dakit, azken garai hauetan egin duzun zerbait, gustora utzi zaituena? Oso gustoa. Azkenen inun, albistea erderaz. Eta behaiek hitz egiten diate txinoz, eta nik erantzun nuen erderaz. Eta oso polita. Polita. Oso polita. Bai. No, ez dakit nola esatea, baino, erderaz badakizu, hoxe, ni ze esan behar detan, ni espainiarra naiz eta hor, noski hitz egiten erderaz, ah, etorri ze, venga, pin pon, pin pon, pin pon, pin pon, pin pon, listo. Lanerako esan du espainiarra dela, gero tarteka ere esango diezu, ez, ni euskalduna naiz, hori ere. Hori, hombre. Hoi de, inda daukate. <laughs> Hombre, sinisten dizut. Hombre, ez. Bai. Argazki bat ere ikusi dut, Iñigo jarri dituzunen artean, metro batean edo trenean gaztetxo batzukin, ez dakit arropa iragarki bat zen, edo <laughs> zer zen hori, ez? Metro bat iruditu zaitzela, ez dakit oso ondo tranbia edo zer zen. Hoi da, zea, nola esaten da, estudio bat. Estudio baten. Ez da egitazko trena, eta zergatik han egiten die, Abioia behar balin bai, montatzen dute bai, eh? Kale gorrin. Tita baten, abioia, trena, eta gero... Bai, holako astakerik egiteko gustatzen zait. Pianoa jotzen ere ikusi zaitugu. Zuk jotzen duzun akordoia pianozko akordoia da, eta horrek aukera ematen dizu pianoan pixkat moldatzeko behintzat, ez? Bai, hoi, bideo hoi, inun oso famosu aktrizekin, neska hori da oso famosue, eta harritu nintzen, area joan nintzenean, eta beakin eta oso simple, oso ospetsua, baino bea Umila. oso simple, umila, jatorra, eta holako gauzak, eta me cago en sos esan nion. Oño, neska honek, eta gero jendea galdetzen diate, ei, neska hoi zer, eta neska hoi oso normala da. Jo, ba oso ospetsua, oso famosua, eta gero inun, anuntzio bat, zea, Gong Li kin. Gong Li ezagutzen duzu? Ez. La Geisha, corrupción en Miami. Bai, Gong Li, bai, hementxe topatu dut eta segituan konturatu naizena. Bai, Memorias de una geisha, Miami Vice, Bai, egia da, egia da, badakit zein dan, bai. Ah, berarekin ere lan egindakoa zara. La maldición de la flor dorada ere egin du, bai. Ta, zea, aktor arekin increíble. <laughs> Kaixo, zemuz, bla, bla, bla. Hitz egiten eta oso normala, eta esan nion, la madre que te parió. <laughs> Oso ospetsua zea, eta zea oso humile eta oso jatorra eta... Bida, Bueno, hala behar du, ez? <coughs> Lehengunean, haitu nun... <coughs> Barkatu. Lasai. Lasai. Ura badaukazue. Bai, oraintxe ekarriko dizut. Ekarriko dizut. Ta, <coughs> historia bat, iaz pasatako, lehengo asten. Gobernu esan zuen, tifoia zatozela eta ez bidaltzeko umeak eskola. Ostegunean. Ostegunean ez bidali eta ostegunean. Ostegunan etxen geatu zien. Eta gero esan zien, ba, ostegunean etxen geatu zeate, ez da, ba, orduan, larunbatean etorriko zeate noski. Edan ura lasai, Jon Ander. Eskerrik asko. Nik gauza bat nabaritu dut Iñigo, ez daukala bueltatzeko asmorik. Hori somatzen dut nik, hango kontuetaz eta hitz egiten duenean, uste dut ez daukala bueltatzeko asmorik, hala da. Ez. <laughs> Txin, bukatuko el txiste Bai. historia hau. Eta orduan, <clears throat> esan zioten, bueno. Bai, kokatu gaitu entzula berriz ere, haurrak ostegunan ez ziren joan eskolara tifoia arriskuagatik, eta esan zien, bueno, ba, orduan larunbatean itzuli behar duzue. Hoxe, eta bea esan zion, ikusten duzue? Eh? Osea, <clears throat> nola ostegunan ez jun, larunbatean jun zien, rekuperazio bezala, ez? Hemen gertatu ezkero, esaten zuen, osteguna tifoia, ba, ostiralean, ez dugu bidali umeak eskola, <laughs> astelehen arte bidali ez. Hoi dago diferentzia kristona, hango jendea eta hemengo jendea. Txorradila bat ematiu ez? Ba ez, ez badezu bialtzen ostegunean, larunbatean, Larunbatean. eta jendeantzako oso normala iruditzen zaio. Ze, egin hemen hoi. Bai, zalantzarik gabe. Eta bai, Goiurik zion bezala, ba, ez dugu ikusten, Jon Ander, itzultzeko, intentzio handiarekin, baina, Ez, ez. tarteka bisitan etortzea hori bai gustuko duzu, Euskal Herrirako buelta hauek, estimatzen dituzu, eta uste dut tarteka hori ere behar duzula, ez da? Hoxe, arnasa pixko bat hartzeko, nere herriko arnasa, ez. Normalen urtero etortzen, bueno, oain, azkeneko 3 urte etor ginen urtero hilabete hola pasatzea. Eta gustoa, mendia jun, eta disfrutatu hemengo, zea. Han non bizi zara Txinan, ez dugu hori esan? Herria izena du Ningbo. Dago Shanghai alden ekialdean, ordu pare bat eo trenen bidez. Goiuri esan du herria. Badakizu zenbat biztanle dituen? Herria. Ez dakit esaten. 7,6 milioi. <laughs> Herrixka. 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 7,6 milioi ditu Ningbok, bai. Nahiko hiri ezaguna da, ez? Txinan esango nuke hiri garrantzitsu xamarra dela. Bai, baino da lasaia. Ez da Shanghai bezala, Shanghai da esplosio bat. Baino Ningbo da lasaiago, ez dakit jendea Beste motatako jendea da, gero ez gaude estranjero pila bat, Xangain dago estranjeroz beteta. Bai. Ningbo, ez? Orduan da, pixko bat, como, nola esaten da hoi, más Bai, abegitxuagoa, ez, pixkat goxoagoa edo etxekoagoa. Goxoagoa. Bai. Ba, Jon Ander Peñagarikano, eskertzen dizugu gurekin minutu hauek hartu izana. Bueno, ba, ordu gutxitan, justu bisita honen azken txanpan harrapatu dugu, ja Txinara bueltan, baina itzuliko zara Euskal Herrira hurrengoan eta etorriko zara berriz ere bisitan, eta ariko gara, ardo kopa bat hartzeko baldin bada ere. Hobe dezu, eh? Bale. Mila esker eta bidai ona izan Txinara bueltan. Zueri, venga jende, aio pelaio! Entzuleok bagoaz aurrera, segituan gai gehiago hementxe bigarren kafean, Mikel Garikoitzen Maite Ederra kantu honekin, hurrengo bi minututxoak. Ba, Mikel Garikoitzen iraganeko kantu hau berreskuratu dugu, Maite Ederra zuzeneko bertsioan, hainbat lagun tartean, eta Xabier Zubeldia akordoian hemen. Entzuleok aurrera egiteko ordua, 10:50, oraindik gonbidatu mordoa izango dugu hementxe bigarren kafean, baina hamaiketara bidean ere beste hainbat gai baditugu zuekin aipatzeko, eta Goiuri hor daukat begira prest. Kontua da ez dugula aipatu, esan dugu gaur ardo beltzaren mundu eguna dela, baina ez dugu aipatu eboluzioaren mundu eguna ere badela gaurkoa. Bueno, uste dut gaurko egunez ospatzen dela Charles Darwinen espezieen jatorria liburua gaurko egunez argitaratu zelako, edo bueno, Darwinekin zerikusia dauka eboluzioaren mundu egunak. Eta orduan nik pentsatu dut, ba, ni ez naiz zientzialaria, baina asteburu honetan irakurri dut albiste bat asko gustatu zaidana, eboluzioarekin lotura duena, eta zuekin partekatu nahi dut. Kontua da, Oxfordeko unibertsitateko ikerlari batzuk, badakizue Oxfordeko unibertsitatea oso entzutetsua dela, eta oso ospetsua dela, bueno, aritu dira musua aztertzen. Musua, kontzeptu gisa. Kontua da, musua eboluzioaren ikuspegi batetik nahiko misteriotsua dela. Ze berez, Ezpainak beste pertsona batekin elkartzeak, ez? Musuaren keinu horrek ez dauka abantailarik espezieen ugalketan edo biziraupenean. Are gehiago, arazoak ekar ditzake, ze gaixotasunak transmititu daitezke musuaren bidez. Hala ere, gizaki gehienok, eta gaina beste espezie, animalia espezie askok ere, izugarri gozatzen dugu musuekin. Eta mendeak daramatzagu musuen inguruan idazten, abesten, marrazten. Orduan, musuak berez ez dauka zentzurik, baina asko gustatzen zaigu. Ja, hasteko kontzeptu hori izugarri gustatu zait. Hau da, zentzurik ez duen gauza batekin gozatzea, ze nik behintzat Muxuekin asko gozatzen dut, ez dakit Bai, zer. eta nik ere, bai. Ja, muxuak izan daitezke, ez diot muxuak horrela morreoa mingainarekin izan behar, nahi kopetan ematen den muxu bat iruditzen zait, oso oso xamurra. Ja, mingainan ora gozo ere, bai. Hori ere bai, hori ere bai. Eta gainera askotan pentsatzen dut faltan botatzen dudala, zuk gaztetxoa zarenean eta zure lehen harreman sexuala edo lehenengo koitoa eduki aurretik muxuak ematen ordu asko pasatzen dituzu zure bikotearekin. Orain petina deitzen diogun, o deitzen zaion horretan, orduak igaro ditugu, bai. Gero egia da iristen denean harreman sexual, bueno, koitoa iristen denean, pixka bat alde batera uzten dela muxuaren kontu hau, eta batzutan faltan botatzen dut, nola muxukatzen ginen, ez dakit, 15 urterekin. Bai. Gero badago hor muxuekin, pixkat lehen aldiekin zerbait, ez? Norbait ezagutu eta lehen muxukatze garai horiek ere oso indartsuak direla eta gero hori ere apaltzen joaten dela. Baina, bai, ze gauza ona muxuak. Bueno, ba, kontua da, Oxfordeko Unibertsitatean orain ja ikerketa honetan ondorioztatu dutela noiztik ematen diogun elkarri muxu. 21 milioi urte dira muxu ematen hasi ginenetik. 21 milioi urte. 21 milioi urte. Ja, pila bat. Ah, kontua da, pentsatzen zela, gizakien arteko lehen muxua, bueno, 2023an egindako ikerketa baten arabera agertzen zela, zera, Babiloniako buztinezko, ba ez dakit, tablatxo batean agertzen zen irudi bat, bertan agertzen zen bikote bat harreman sexualak edukitzen, eta orduan pentsatzen zen, ba, ordukoa zela, ez? Duela 4500 urte. Hori zen horrela jasota zegoen lehen muxuaren irudi bat. Baina orain, Oxfordeko Unibertsitateak dio, 21, bueno, beraiek esan dute, 16,9 eta 21,5 milioi urte bitartean, hor urte asko dira, baina bueno, gutxi gora behera hor kokatzen dute, guk esango dugu 21 milioi urte pasa direla, lehen muxutik eta antza denez, ba, bueno, lehenengo aldia da ikuspegi ebolutibo batetik aztertzen dela, muxua, eta biologia saileko Oxford Unibertsitateko ikerlariek, ba, horixe, ondorioztatzen dutela, muxuak ematen zirela aspalditik eta zera, txinpantzeek, bonoboek, orangutanek, horiek denek ere muxu ematen diotela elkarri, eta muxua dela zerbait historikoa. Badakizu, pixkat, nolabait, selekzio naturalaren eta superbibentziarekin lotura ere badagoela. Hainbat ikerketek diote, muxuarekin ere zerikusia dauka, baina usaindu, nola usaintzen dugun bestea, dagoela lotuta bestearen eta gurearen arteko sistema immunitarioen, nolabait, elkar egokitzearekin. Guk norbait ondo usaintzen dugu eta ondo perzibitzen dugu, nik esango nuke ondo dastatzen dugula, eta uste dut muxuan ere eragina handia daukala beste pertsonaren nolabait zaporeak, nola sentitzen duzun muxua, usaina, azala, hor badagoela lotura sistema immunitarioen, konplementazioarekin. Eta oinarrian, ba, kopulazioaren ostean sistema immunitario, elkar, ulertuko diren horiek emango dutelako, ba, seme alaba, ba, osasuntsuago edo seme alaba nolabait garaiei, bizirauteko gaitasun handiagoa izango dutenak. Eta hortik datorkigula, norbait nola usaindu edo nola bizi dugun. Eta oso polita iruditzen zait. Ze ona, badakizu zientzialariek zer esan duten, zein izan den ikerketarako lehenengo oztopoa? Muxua zer den definitzea kostatu egin zaiela. Iepa. Ze, espezie batzuk aho-aho konexioa egiten dute, badago, aho eta ahoaren arteko harremana, baina ez da muxu bat. Igual beste zerbaitetarako, erabiltzen dute. Edo batzuetan burruka ere izan daiteke. Ahí ba. Ahoaren, kontra, orduan hori ez da muxu bat. Eta orduan kostatu zitzaien definitzea zer den muxua, baina definizioa ere, atera dute, jakin nahi duzu zer den muxu bat? Bai. Muxu bat da, ahoz ahoko kontaktu ez oldarkorra, edo ez agresiboa, espezie beraren barruan gertatzen dena, ezpainen mugimendu apur batekin, baina elikagaien transferentziarik gabe. Gabe. Ze bestela, ba, elikatu da, eta ez musu, Bai, enuke hola pixkat eskatologikoa izan nahi, baino ez da lehenengo aldia izango, muxuren batean, eskalope puskaren bat jandu zuela entzuleok <laughs> sentitzen dut. Egia da, aipatzen dela espezie beraren barruan, eta orain, ba, txakurren munduaz ariko gara hizketan, eta nik kontsideratzen dut txakur batek muxu ematen dizula. Ez? Mingainarekin egiten dizunean aurpegian horrela, ez? Esaten dugu, ai, bida muxu, txakurrak eman muxu edo txakurrak muxu eman dit edo dena dalakoa. Baina antza denez, zientzialari hauen hitzetan hori ez da muxu bat, eh? Egia dela ez dela muxu, muxu, ahoa ahoaren kontra ez dela, eta baino, bai, hori da muxua. Ahoz ahoko kontaktua ez oldarkorra espezie beraren barruan, Ezpainen mugimendu apur batekin, ez dakit zergatik esan duten apur batekin, mugimendu asko balin badago, zientzialarientzako ez da muxua. Ez, kontua da ez balin badago. Osea, apur bat zerbaitek egon behar duela. Zerbaitek egon behar du. Eta pixkat egotearekin hasten da muxua. Kontua da badagola jendea, muxukatzen duena, duela gutxi hau ikusi nun, ai, ez dakit ze podcasten zan, pixkat esplikatuko banizu, seguraski izango zenean, tipa honen izena, baino koste egingo zaigu iristea. Bale. Baina esaten zuen, ba, behin, hoi, musukatzen zutela, badagola jendea musukatzen duela arrei bat bailitzan. Horrela. Ah, bai, eta katakumea bezala ere, bai. Gogorra bizitza, eh? Ezpaina pixka bat barrura sartuta. Ba. Bai. Bale, ba, hurrengoan muxu txar bat ematen badizu norbaitek, esan, barkatu, Oxfordeko Unibertsitateko zientzialariak ez daude ados egiten ari zaren honekin. Eta listo, horrela ja, bukatu dira muxu txarrak. Are gehiago, Oxfordeko Unibertsitateko ikerlarien arabera egiten ari zaren hau ez da Ez da muxu bat. I, nahikoa ia hau, eh? <laughs> Ba, oso polita, eta nik imajinatzen ditut hor, neandertalak muxukatzen, elkarri muxukatzen, eta pentsatzen dut, ja, ze polita, eh? Historiak aurrera egiten du, baina ez gara hainbeste aldatu. Ez, daude gauza batzuk hor nahiko oinarrian daudenak, ez? Muxua, ez? Oinarrian elikatzea eta horrelako gauzak, agian poesia handirik ez duten gauzak, bai, jartzen gaituztela harremanetan aurreko belaunaldiekin, ez? Baina muxua da zerbait hain, ez dakit, poetikoa iruditzen zaidala, ba oso polita ikerketa hau, ekarri nahi nizuen, eta animatu nahi zaituztet, elkar muxukatzera esan behar nuen, baina igual pixka bat arraroa da esaldi hori. Esan genezake gizakia gizaki denetik, eta lehenagotik ere. Lehenago ere. Askoz lehenagotik. Lehenago ere. Gizakia gizaki izateko bidean hasi zenetik, muxukatzen duela elkar. Muxua da zerbait ederra, zerbait polita, eta aurrera, muxuekin. Ba, entzuleok, goizeko 11ak ditugu bueltan, eta azken ordukoaren bila egingo dugu salto segituan, Bilboko estudioetara, eta jarraituko dugu gai gehiagorekin hementxe zuekin bigarren, kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on, Euskal Herria. Goizeko 8ak eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8ak dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, Claro. kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guzti denak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan, ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Aizu, ba al zenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxebizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995eko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu ahal izateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. EMA abokatuak, 611 411 868. Konturatzen, ia, noiz datorren aldaketa, bateria batetik, ez, organikogotik, elektronikora pasatzen dela. Ze bateria Eguerditan irekitzen dugu musikariako mikrofonoa, euskal musika eszenaren berritasunak ardatz. Kaixo Fermin. Aupa, kaixo. Aritz Artola, Gabon. Kaixo, Gabon. Bide Hernando Muñoz, Iñigo Etxarri Sistiaga, Gabon. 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 Aurkezpen berezirik ez du behar, baina aurkeztuko dugu Ruper Ordorika, hemen daukagu gurekin. Gabon Ruper, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Josune Arakistain, eguerdi on. Kaixo, eguerdi on. Zer moduz zaude? Oso ondo? Bai. Jo, egualdi on, eh? Naiz Irratia. Kirolak ekarri ohi du maiz. Baina gazitik ere badu. Kirolarian denak hartzen ditugu egunero. Astelehenetik ostiralera arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik Kirolaria. Naiz Irratia. Entzule, goizeko 11:03 eta orain bai, bagoaz Bilboko estudiotara azken ordukoaren bila. Itxaso Leon, egunon. Kaixo, egunon, azken ordukoari dagokionez, kontatu dezakegu Save the Childrenen txosten baten arabera gazteen 70%ek eta mutilen 75%ek ez dutela identifikatzen interneten sexu edukia saltzea sexu esplotaziorako modu bat bezala. Erakundea gehien kezkatzen duena da OnlyFans bezalako plataformei adin txikikoentzat egiten zaien publizitatea. Erakundeak astelehen honetan argitaratu duen autoesposizioaren tranpa txostenaren datuak dira. 1000 gazteri baino gehiagori egindako inkesta baten bidez, ingurune digitaleko sexu esplotazioko dinamikak eta dinamika horiek errazten dituzten plataformak aztertu ditu. Horien artean daude sugar dating deritzen webguneak edo OnlyFans bezalakoak, erabiltzaileek sortutako edukietarako sarbidea eskaintzen dutenak sortzaileei kobratzeko aukera emanez. Hala, 10 gaztetik 4 aitortu du 18 urteak bete baino lehen bideoak ikusi dituela eduki sexuala salduz plataforma digitaletan dirua nola irabazi azaltzen dutenak eta 2,5ek adierazi du horren truke dirua irabazi duela adingabeak izanik. Horrek esan nahi du 40 gaztetik batek sexu esplotazio digitaleko esperientzia zuzena izan duela 18 urte bete aurretik. Gainera, 14,4k erantzun zuen hori egin zuen norbait ezagutu zuela eta mutilen 45ek eta galdetutako nesken 49k baino gehiagok sugar dating delakoa zerbait positiboa zela zioen publizitatea aurkitu zuten sare sozialetan adingabeak zirela. Gogora ekarriko dugu ere gaur goizean aipatutako beste kontu bat, Imanol Pradalesek iragarritako konpromisoak gora bera, Mikel Torres PSEko lehendakari ordeak Espainiako gobernuaren bozeramaile lanak egin ditu astelehen honetan. Estatutua aurten ere ez dela osatuko esateko. Zailtasun teknikoak aipatu ditu eta lehenbailehen izango dela esan du. Ez dela denbora arazoa ere azpimarratu du Onda Vascan, presak garrantzitsuak direla, baina negoziazioak egitea, ondo egitea ere garrantzitsua dela Euskal Autonomia Erkidegoan zerbitzua estatuan bezala edo hobeto emateko. Bere sailaren mende dagoen blokeari dagokionez, uste du litekeena dela abenduan zehar batzorde mistoa deitzea haren eskualdaketa onartzeko. Eta amaitzeko informazio praktikoari dagokionez, esan behar dugu goiz korapilatsua izaten ari garela euskal errepideetan, esate baterako goizeko 8:00 aldera izan den ibilgailu askoren arteko istripua N1 errepidean, Iruraldean eta Irungo noranzkoan, 5 zauritu utzi ditu istripu horrek, eta gainera errei bat itxi behar izan dutenez, autopilaketa esanguratsuak sortu dira, dagoeneko gutxituz doazenak, eta bestalde oraintxe ere sortu berri diren pilaketak, kasu honetan AP zortziko 0 kilometroan Irunen eta Baionako noranzkoan adi beraz. Puntu horietan 12:00 jarraituko dugu informazioa berritzen. Eskerrik asko bai Itxaso Leon, aurrera egingo dugu eta esan da bezala 12:00 informazio gehiago. Hementxe Naiz irratian gu gonbidatu aurkeztu behar dizuegu segituan entzuleok, goizeko 11:07 doan, goiza, goizeko 11:07 doan honetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Txakur famatua da izena dau Blanco, ez dauka minpekorik hartua badauko. Hartuakin bakarrik ez dala kontentu, auzora joan eta oiluak jan ditu. Txakurren inguruan hitz egingo dugu datozen minutuetan bigarren kafean. Beti esan izan dugu saio honetan txakurrak gustatzen zaizkigula eta ziur gure entzuleen artean ere badirela txakurzaleak direnak eta gehiago esaten hasita, txakurren bat ere badutenak. Gero eta txakur gehiago dagoela esaten da eta noiz edo noiz egokitu izan zaigu txakur jaberen eta txakurrak hain gustuko ez dituen norbaiten arteko eztabaidaren lekuko izatea ere. Txakurren heziketaz arituko gara eta horretarako dakitenengana jotzea pentsatu dugu. Xabi Arrese txakurrak hezteko eta bizitzeko Kangunez zentroko kidea da eta berarekin arituko gara datozen minutuetan. Xabi, egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Egun on bai, da eskerrik asko deitzea, tio. Zer moduz gara? Ondo, hemen gaina babesen, hobeto. Bai, kanpoan dagoen giroarekin alderatuta. Bai. Xabi, berehala hasiko gara, zuek egiten duzuen lanaren inguruan, baina gonbidatu guztiei galdera pare bat egiten dizkiegu entrevistaren hasieran eta horiek Oihurik egingo dizkizu. Bueno, nik bi galdera egingo ditut, baina zuk bakarra aukeratu behar duzu erantzuteko. Vale. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Ego. Baina pelikulan ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Pelikulan zure bizitzako etapa zehatz bat bakarrik kontatuko dut. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenukeen, gero horrela pelikulan ikusteko. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, eta hau ea ausartzen zaren erantzuten, gonbidatu gehienek beste aukeratzen dute, ea nola irudikatzen duzun edo nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Beraz, nik biak bota ditut, pelikularena eta hiletarena, eta esan bezala, zure esku bietako zein erantzun. Ai, ba, hori bai nola espero. Ez, nere pelikulana adibidez, nik usten dut Kangune iriki aurreko ziklo hori, lehenengo txakurrekin egin nuen rekorridotxo hori, eta gero irikitzeko abentura guzti horiek, eta lehenengo urtea, eta nik usten dut hori izango litzakela gorra, politxe, eta geroa bei da eman diten gauza ona. Zoragarri. Ba, bi galdera, bueno, bi galderen tarte hau erantzun da, orain galdera serioagoak Julenek egingo ditu. Bueno, serioak edo ikusiko dugu nondik nora joaten den. Xabi, esan dugu txakurren heziketaren inguruan arituko garela, ez dakit txakurren heziketa horrela bote pronton entzuten dugunean eta txakurraz askorik ez dakigunean, etortzen zaigun lehenengo ideia akaso bada, ohitura txarrak dituen txakur bat zuzentzearena. Baina uste dut txakurren heziketaz ari garenean askoz kontzeptu zabalago batetaz ari garela, ezta? Konta iguzu pixka bat zer den. Dudaik gabe, gaina eske hor badau arazo bat, kalen jenderi pixka bat bertigoa ematen dio heziketa edo adiestramentu hitzek, ze pentsatzen du oso kasu konkretu dira zuk esan duzuna. Ba, igual, arazoak ematen dituna, agresibitatenak, bildurrenak eta hori dena, eta ez, heziketa fase bat, txakur batei eman beharren dau, baino beharrez. Osea, azkenen, nahizun bezala deitu, nahi baldin baduzu beste hitz bat inventauko dugu, baino guk txakur bat gure bizimodua ekartzen daunen, nahiz txakur kumea izan edo heldua izan, txakurrek daukaten bizimodua eta guk pertsonak daukagun bizimodua erabat desberdinak dira. Bale, orduan, bai behar dute txakurrek prozesu bat nun gure gizartera, modu egoki baten, sartzeko. Claro, bestela, zergatik txakur batek ez dio ume bati bokadillo bat kendu behar, beraien munduan hori posible da. Edo frontoi batea jun eta pelota daude korrika eta zergatik ez dio kendu behar pelota. Orduan, esan nahi dut, bai behar do, txakur batek heziketa puntu bat, arazoik ez emateko, ez gure etxen eta ez kalen. Eta jenderi horrek, bertigo pixkat ematen dio, baina gaur egunean daune, tabu horrekin limite edo korrekzio hitzek ezin dira erabilita, bueno, nik esan duten bezala suerte. Ez baldin badiozu, azkenean erakutsi behar zer daun ondo eta zer daun gaizki, suerte. Eta esaten ari zarenaren bidetik, Xabi, ikusten dugu ekuazio horretan txakurra eta txakur hezitzaileaz aparte, txakur jabea ere sartzen dela. Dudaik gabe, bai, bai. Guk gainera normalen behintzat hautza juten dienen, saiatzen gea behintzat aldan gutxina ikutzen txakurre, ikutu entre comillas. Osea, gu saiatzen geana da, txakur jaberi erakutsi nola kudeatu situazio bakoitze, bildurrek ematen dizkion situazioak, ezautzen ez dituen situazioak, eta holako gauzak nola lortu komunikazioa hobetzea txakurrekin, prozesu bakoitz hortan, laguntzeko eta erakusteko, zer daun ondo eta zer daun gaizki. Kangune zentroa aipatu dugu, zu zeuk ere Goiurik egin dizun galderan aipatu duzu, hasierako garai haiek, konta iguzu, noiztik zuk txakurrekiko harremana eta nola izan zen, Kangune martxan jartzeko ideia hori? Ba, izan zan, bida, nere anaiengatik gaina, ze betik izan nahi izan nun, bueno, eduki nahi izan nun, Bulldog bat, eta inoiz ez, situazio desberdinagatik, inoiz ezin nun txakurrik euki, eta azkenen lortu nun, ba, bueno, ba, situaziogatik bakarrik etxen, eta esan nun animatu egin behar naiz, hartzea ja. Eta nahiek esan zin, bueno, erregalatu zin kurtxo bat, lehenengo pauso horinak, heziketa prozesu horenak, ba, arazoik ez emateko, eta gero, bueno, gurason etxea eta ekartzeko, eta hori dena. Eta hori izan zan, ikutu nindun barrun, hasi nintzen ikusten ze aukera ematen ditun txakur bat ondo heztek, eta ondo komunikatzek beakin, eta hasi nintzen, ba, prozesu ez da, geroz eta gehiago egiten, ze ni optikoa naiz, ni optiko bezala lan egiten nun orduan. Orduan hasi nintzen profesionaltasun kurtxok egiten gehiago hobikatik, honta dedikatzeko baino. Eta azkenen bukatu nituenen prozesu guztiak, esan nun, se acabó, honta. Bai, bai. Eta behin Kangune martxan jarrita, pentsatzen duzu, esan duzu, formakuntza bat badagoela, baina jasotzen duzuen kasu bakoitzetik ere zerbait ikasiko duzu, ezta? Txakur bakoitza mundu bat izango da, txakur jabe bakoitza mundu bat izango da, eta pentsatzen du zuentzako ere badela etengabe formatzen baino gehiago etengabe gauzak ezagutzen, gauza berriak ikasten joateko modua. Bai, bai, ze azken baten, txakurrek daukaten gauzaik politxena da bakoitza, erabat desberdina dela bestena. Osea, badau mito bat gaina, jende pentsatzen dola, panpinantzeko dela, denak igualak die, eta niretzako hori ez da, ez litzeke politia izango. Osea, nahi gustatzen zaitena da, txakurrek izatea bakoitzak bere nortasuna dauke, bere karakterra dauke, eta orduan, karakter bakoitz horri erantzun bat eman behar zaio, eta erakutsi behar zaio nola kudeatu. Claro, hori da polita, txakurrena. Baina egia da, igual, arrazaren arabera ezaugarri batzuk bai errepikatzen direla, edo hau ere mitoa da, ez dakit nik entzuna daukat, jaskiak, ez dakit, ez dira ondo moldatzen umeekin, eta aldiz, labradoreak bai, edo horrelako gauzak badaude? Izan daiteke zerbait, baina ez jendek pentsatzen duen bezala. Hau da, bakoitzak, logikamente, arraza bakoitzak, bere karakteristikak eduki ditzazke, baina egia dena da, sozializazio fase baten horik pixka bat kontrolatzen ikasi daitezkela. Beti geukiko do, karakteristika antzeko bat, hau da, logikamente zuk esan dituzuna jaski bat eta labradore bat ez die berdinek, hau da, jaski batek beti geukiko do autonomi puntu gehiago, eta labradore bat izango da un eterno cachorro beti daula eta tontakerik egiten orduan. Badau zerbait, baino gehiago dau, baita guk nola eramaten ditun lehenengo fase horik. Bai? Nik pertsonal, osea, bakoitza, txakur bakoitza hartzen dut bere nortasunakin, karakterrakin, hori da politxe. Xabi, hasieran bertan esan duzu eta utzi duzuela lerroburuetako bat badela, txakur guztiek behar dutela heziketa prozesu hori, egokitze prozesu hori. Orain, nolabait ere adibide praktiko bat, edo nik txakur bat daukat, eta erabakitzen dut, zuenera jotzea, zuen zerbitzuetara jotzea. Iristen naiz, zuengana txakurrarekin, eta nola hasten da prozesua, nola, nondik, non, non, nola izaten dira lehenengo urrats horiek? Ba, lehenengo galdera egiten detena da nik, bueno, lehenengo, ondo galdetzen diet, a ber realmente prest dauden beraien, osea, zuen bizimodua aldatzeko. Ze azken baten txakurrek aldatu egin behar zaitu guztiz, bizimodua. Eta hortikan aurrea nik asko insistitzen detena da ondo aukeratzea ze txakur tipo hartu nahi duzun. Eta hor ez naiz sartuko, erosi erraza konkretu bat adoptatu eta holako gauzak. Baizik eta nik batez ere galdetuko dizutena da, baina ze bizimodu eduki nahi duzu? Mendi asko jo nahi duzu, interaktuatu nahi duzu asko txakurrekin, nahi duzu izatea konpaini pixka bat eta gero txakur parke batea eman bere beste txakurrekin jolasteko, eta horren arabera aukeratu txakurre. Bai, hortan nik, intzidentzia asko ematen dut. Ez hartu txakur bat, hartzeagatik edo interneten ikusi dezulako ia ze polita dan, edo ze aztik dien. Border colliekin gertatzen dena, es que son muy inteligentes. Mm. Nik asko esaten dut, sí, más que tú. Puntu askotan más que tú. Orduan, alde hortatio asko, egiten dut. Eta gero hortikan aurrea, aholkatzen duten asko da, ba, etxea moldatu, eta gero, ikasi pixka bat lehenengo egun horik, ba, zuentzako, goxogok izateko. Ze lehenengo egun horitan hasten zea gero, ba, elkarrekin bizimodu bat sortzen. Eta gero aipatu duzu baita ere, ba, esan duzuna ez, esate baterako txakur batentzako normala da, ba, pelota bat ikusten duenean, pelotaren atzetik korrika joatea, edo janari ikusten duenean, ba, janari honen bila joatea. Behin, heziketaren barruan, ez dakit lehendabizi, txakur jabeak berak esperientzia horiek bizitu behar dituen eta gero hortik abiatzen den egokitzapen hori, edo ja lehenago, horiek, esperientzia hori bizitu aurretik hasi behar den egokitzen. Claro, hor dau, niretzako behintzat akats nagusia hori izaten da. Jendek itxoiten dola arazo bat egotea, gero hori zuzentzeko, modifikación de conducta edo esaten dana. Eta guretzako bai, a ber, egin daiteke, baino realmente itxusigoa da eta lanketa handigoa da. Orduan, guk hasieratik, nahiz eta etorri txakurkume batekin heziketa basiko bat edo oinarrizko heziketa bat egitea, guk hor, erakusten ditugu jolas, modu bat esateko jolas desberdinek, Txakurrei erakusteko zer daun ondo eta zer doan gaizki. Orduan, horik behin jolas bezala erakutsita, guk hitz horik magiko bihurtzen ditugu. Ez batek sentidu edukitzen du. Ze jende asko esan du, ez, nire txakurrek badaki zer dan. Ez, zure txakurrek badaki haserre egin zela. Ez daki oso ondo zergatik, baina orduan guk holako gauzak eta egiten ditugu, planteatzen ditugu ariketa desberdinek, ba, txakurrei erakusteko zer nahi daun, kapturatu egiten deu, kondukta konkretu hori, eta gero baita kapturatzen dugu beste kondukta batzuk, non ez ditugun nahi errepikatzea. Bale? Baina jolasen bitartez. Kangune.eus webgunean daukazue, zuek eskaintzen duzuen zerbitzu guztien inguruko informazioa, heziketa aipatu duzu, eta zuen webgune horretan ikusten ditugu hiru heziketa plan ezberdin bezala, oinarrizko heziketa, heziketa egoitzan eta heziketa aurreratua. Bakoitzaren inguruan nola azaldu zenuke, zer da bakoitza? Ba, oinarrizko heziketa da pixka bat orain arte komentatu dutena, ez? Osea, azken baten elkarbizitza on bat sortzea edo gizarteratze prozesu on bat egitea. Bale? Hau da, komunikazioa asko lantzen dugu eta eskaintzen dizkiogu binomio deitzen zaiona, pertsona eta txakur bakoitzari egunerokotasunen aurkitu ditzazken situazioak ondo kudeatzen. Geroa bei da, txakur horrek ez eukitzeko bildurrek, ez eukitzeko reaktibitateik eta holako gauzak. Hau da, ohituarazi egiten ditugu, ba, kotxeta, treneta, bildurre eman deiken edozer gauza eta orduan hori da oinarrizko heziketa bat. Bale, sokatik ondo tiatzen, ze txakurrek askotan tiratzen dute, ba, gaizkin deulako prozesu hori, igual erakutsi deulako etxetik hartu eta ba, terraza batea jute, orduan tiatu ingo duela bezala. Orduan, holako gauzakin asko egiten dugu. Hori da oinarrizko heziketa bat, bai? Gizarteratze prozesu on bat egitea eta elkarbizitza sano bat eukitzea, behintzat saiatzea. Bale? Gero bigarrena heziketa egoitzan jartzen duen zerbitzu hori eskaini izango litzateke. Hori azken baten, eta egia da nahi gutxina gustatzen zaitena dala, ze azken baten horre guk eskaintzen duena da gurekin gelditzea aste pare bat, minimo, segun ze kasukin, baino bai minimo, eta guk egiten dugu oinarrizko heziketa hori, azken baten guk, bueno, ba, logikamente, esperientzien bitartez erresago egingo deulako. Baino, niretzako hor gertatzen dana da, gero, txakurre entregatzeko garaien, nik nahiz eta klienteri bideo pilo bat bialdu ze ondo portatu dan bere txakurren erekin, gero pertsona horrek ez balin baditu jarraitzen nere pauta berdinek, iraungo dio heziketa horrek, ba, beste aste pare bat, gero bueltatu egingo dalako, logikamente. Orduan, holako kasuk hartzen ditugu, ba, bueno, ba, reaktibitate edo agresibidade edo bildur kasuk eskutatik asko alde egin dionan. Orduan, egiten duena da base on bat eman txakurreri eta ja hortikan aurrea, lantzen hasi, jabekin, pertsonakin. Eta prozesu hauetan esaten ari zarenarengandik garrantzitsua da, ez? Txakur jabeak ere prozesu hori bizitzea, garrantzitsua ez, ezinbestekoa esango dugu. Ezinbestekoa, bai, ze gero azken baten txakur hori ez da nerekin bizi behar. Txakur hori gero bueltatu behar da, ba, bere jabeen etxea, familia horta, eta orduan ohitura horik, zuzendu beharren daude, claro. Horrela, Xabi, inork entzuten ez gaituela, nor behar izaten du egokitzapen gehiago, txakurrak edo txakur jabeak? Ez da inongo dudarik gabe, osea. Galdera retorikoa izango da, ez da? Eta gero, heziketa aurreratu ere eskaintzen duzue. Bai, hor azken baten, hor sartzen da pixka bat gaina, bueno, niretzako politiagoa izango dana, bai. Hau da, jarri dizkiogu base on batzuk, txakurreri, bueno, edo simplemente etorri dan pertsona horrek badauzke base batzuk onak, baino ez daki nola interaktuatu edo nola gehiago komunikatu, txakurrekin. Orduan, guk hor, gehiago lantzen geena da, ba hori, jolas desberdinen bitartez, kirol desberdinen bitartez edo, ba, erlazio hori hobetzea. Ze azken baten, guk holako gauzak eta geroz eta gauzak gehiago geroz eta gehiago interaktuatu txakurrekin, orduan da erlazio hobeagoa edukiko dugu. Hor, askotan komentatzen duten bezala, nik nere txakurrei inoiz ez diet sogakin erakusten jun. Ez da behar izan, azken baten, ze dauket horren besteko beraien betebeharrak dauzket horren asetuta, nik soka bat jartzen baldin badiet, igual jungo diela sokakin edo sokai gabe. Bale, orduan, de pixka bat hortan zentratzen gara. Azken baten, die pertsona batzuk gehiago interaktuatu nahi dutenak beraien txakurrekin, igual ez duten mundu hori ezautzen, eta orduan zentratzen gara asko, ba hori, obedientzi, bai, pixka bat abantzatugo bat. Kirolakin, jolasakin, eta holako gauzakin. Hor ere pentsatzen dut, gizakiak berez badu, joera hori, ba, norbaitek gauzak nola egin behar ditugun esaten digunean, ba, ez gara txakurra bezain otzanak, eta hor ere pentsatzen dut zuek berehala konturatuko zaretela, ez? Nor dagoen benetan prest egokitzapen horretarako eta zuengan sinisten duena, edo nor dagoen erreparo gehiagorekin bezala. Bai, hori seitun ikusten zaio jenderi, baina hori, bai, gure arlon bai, baina edozein arlotan baita, horre askotan esaten den bezala, kalen, bueno, daude farmazeutiko asko, futboleko entrenadorek, ingenierok, denetik daukalen, orduan, Bai, hautza juten dianetan askotan igual hitz egiten hasten zea hori janakin dan bezala. Guk hasieran erakusteko garaien jana erabiltzen dugu, baino ez da nik nere txakur bati ez diot bizi guztin etortzeagatik saltxitxa puske bat eman behar. Baino erakusteko garaien bai erabiltzen dugu. Orduan, hor seitun ikusten zaio jenderi, ez dela, ba, janakin erresa. Bueno, bai, etorri balin bazea da janakin ez dezulako lortu. Orduan, Hori da, eta hor zuen webgunean ere esaldi bat badago interesgarria dena, txakur beldurtia gehi txakur desorekatua, txakur oldarkorra dela. Bai. Eta askotan, txakur bat ere, txakur jabearengandik jasotzen dituen mezu okerrek ere okertuko dute txakur bat bera. Asko, asko. Bai, azken baten hor, kalen ikusten dien txakur inseguro edo bildurti gehienak, logikamente bai daukete genetika aldetik inseguritate puntu hori, baina hori gehienetan behintzat guk areagotzen dugu. Hori nik ez dut kulpa bezala esan nahi, osea, esan ziot, inorri bronka bota nahi, baina azken baten situazio horik eta ez ondo kudeatzeagatik, bilakatu dugu pelota bat geroz eta handigoa. Hor jenderi ahazten zaiona da, guk txakurkume bat ekartzen daunen, txakurren mundun kotxe bat zer dan ez daki. Osea, ez daki zergatik kaja magiko hori moitu egiten dan. Edo ez daki zergatik biziketa bat, inongo usairik ez dauken biziketa batek, zergatik horren azkar joten dan. Da holako gauzakin azkenen, txakurre bildurtzen balin bada eta guk situazio hori ez balin badeu ondo kudeatzen, ez balin badiogu erakusten txakurreri gure bizimodun, gure gizarten normala dala, ba azkenen sortuko ditugu inseguritate horiek geroz eta handigok, eta ja heldutasunea iristen danen, ja izango da txakur bat, ba, desekilibratua, hor, komentatzen dudan bezala. Orduan, holako gauzakin, bai, ibili beharren dau pixkat kontugokin, eta kendu, heziketa hitz horri horrenbesteko importantzia ez, bai, erakutsi beharren zaio. Claro, gure gizarten gauza pilo bat daude txakurrek, ulertzen ez dituztenak. Hor, egia da beste, puntu batzutan eta komentatzen duten bezala, guk bista daukagun bezala, zentzu printzipal bezala, guk bistakin ikusten dugu, nik hemen, frenten dauzkezuen paiketan eta, ba, kolore tono desberdin guztik bistakin hartzen ditut. Txakurren zentzu importantena, bainoJesukriston diferentzikin usaimena da. Orduan, txakurrek sartzen ditugunen gure bizimodun, kotxe batek ez dauka usailik. Ba, ez dakit, aterki batek ez dauka usailik, liburu batek ez dauka usailik. Orduan, ahazten zaigu, potentziatzen, ba, fakultate hori, zentzu hori, txakurren lasaiago egoteko gure gizarten. Holako prozesu egiten die, eta usaimenan bitartez baita asko lortzen da, ba, desekilibratu edan txakur hori pixka bat lasaiago egoten gure bizimodun, gure gizarten. Usaimena aipatu duzu, Xabi, eta zuen zerbitzuen artean heziketarekin batera trebakuntza ere badago, trebakuntza ezberdinak ere, eskaintzen dituzue, eta hor usaimenarekin ere lotura duten zerbitzua badituzue. Bai, hor gainera gure, bueno, gustoko ditugunak, azken baten nik bai, bueno, naiz instruktorea, salvamento reskate, txakurrekin indakoa, orduan, horren bitartez, bai, mantrailin detekzioko zeak eta usaimena asko lantzen dugu. Azken baten gainera, ni hasieratik kontura hau nitzelako, ba, oain haik hau duten bezala, ez? Txakurrek usaimenakin deskubritzen hasten denen mundue, ikusten duzu jarrera aldatu egiten dela. Eta orduan, bai sortzen die pixka bat txakurrek baliogarri sentitzen die, gurekin lasaiago egoten die, eta zure baita gehitzen zea, ba, bueno, ba, askotan esaten den bezala, petxue hazi egiten zaizu. Sujetadore pare bat hazi, seguro. Beraz, zuek ere lantzen dituzue edo entrenatzen dituzue txakurrak, ba, gero erreskateetan eta ibiltzen direnak. Hori da, bai. Ba, egiten ditugu azkenen talde desberdinek dauzkeu, eta bueno, behintzat, a ber, oraintxe bertan egia esan, iniziazioko prozesu bat egiten duela. Ze hor lehena esan duzun bezala, azken baten txakur eta binomio bakoitzak, txakur eta jabe bakoitzak, beak erabaki behar dauke ze puntu arteko rekorridoa egin. Eta hotela ere, hotel zerbitzua ere eskaintzen duzue. Ez dakit, horrela gero eta gehiago erabiltzen den zerbitzu bat, esan dugu, ustez gero txakur gehiago dagoela ikusten da, gero eta txakur gehiagorekin ikusten dugu jendea, gero aipatuko dugu hori bukaeran, pandemiak zer eragin izan ote zuen horretan, hotelak funtzionatzen du, ondo funtzionatzen du? Bai, hotelen beti dau, txakurre. Bai, azken baten, beti funtzionatu izan duen gauza bada, baina zuk esan duzun bezala, orain, azkenengo urtetan geroz eta gehiago dau. Bai, egia da, geroz eta txakur hotel gehiago daudela, baina, bueno, ez dago arazoiz, bai, geroz eta txakur gehiago aurkitzen die, osea que, eta hor azken baten guk daukaguna da, ba, azkenen, ba, urteek eraman gaitu pixka bat ezagunegok izatea, eta guk ez zeu, bueno, ez zeu, baldintzaik jartzen edozein txakur hartzen dugu. Orduan, txakur hotel gehienetan bai egiten dute kiebrantzeko pixka bat, eta bildurtik ez dien, bildurtik dienak edo agresibok dienak edo ez dituzte hartzen. Orduan hor, badau nitxo antzeko bat, Guri, hombre, a ber, neri ez zait gustatzen txakur batek koska egitea, baina nahiago txakur horri zerbitzu bat eman. Osea, orduan azken baten bai onartzen ditugu eta bai joten die hor denetik pixka bat. Esan dugu, pandemia. Pandemian askotan entzun genuen esaldia izan zen, Xabi. Txakur bat ekarri dut etxetik atera ahal izateko. Bai, eta niri galdetu egiten zidaten, a ber, ezin diazu utzi txakur bat aste pare baten ateatzeko? Bueno, horre, pandemik ekarri zona zan, ba, lehen hau igual inoiz planteatu ez zon pertsona batek, txakurra ekartzea planteatu ez zon pertsona batek, txakurra ekartzea. Eta hor azkenean sartu ginen, eta oraindikan geroz eta handiagoa egiten dan pelota bada, ba igual, oso kontziente, txakur bat zer dan, oso kontziente ez dan pertsona askok txakur bat eukitzea. Horregatik ikusten die gaur egunen, pixka bat erokerik dien situazio kalen. Baina bai, boom bat ikeragarri ontzan, eta lehen hau nere ustez behintzat, pertsona batek txakur bat ekartzeko informatu egiten zan, bazekin zer zan, bazekin aldatu egin behar zitzaiola bizimodue, eta prest zeon hortako. Pandemitak gero, jendek nahi dona da, gaina guregana eraman, eta quiero que deje de mear en casa, y quiero que deje de tirar, eta nik esan diot, bale, ba, etorri hemendik ordu pare batea, eta ja, ez da egingo dugu. Ez da hori, prozesu bat da. Eta hori jenderi ahaztu egin zaio. Ze garrantzitsua jakitea, ez? Zer den txakur bat izatea, txakur bat izan aurretik, eta hortarako behar duzu informatu txakurra duen gertuko norbaitekin behintzat ikusi zer den, ze ardura suposatzen dituen. Hemen pandemia aipatzen ari zineten, nik gogoan dut pandemia garai haitan, baina ez kalera ateratzeko, ba, nere nerabezaro eta gaztaroan, ba, txakur bat izan nuelako, 14 urtez. Jo, ba, pixkat, bizimodu aldaketat ere denoi sortu zigun pandemiak eta, igual, txakur bat eta gainera badut lagunen bat, txakurrak ezten dituena eta pastor alemanak gustuko ditut, dena kuadratzen zuen. Joan ninteken, haren bila, eta aukeratu txakur bat, eta baina gerora ondo aztertzen hasita zen, bueno, nik badakit zer den txakur bat izatea. Eta nere momentu hontako bizimodu honek ahalbidetzen al dit txakur bat izatea eta txakur horrekiko jabe funtzional bat izatea. Hori da. Eta esan, oso ondo, ba, txakurrik gabe biziko zea majo, ze, ez dago, ez zara gai, eta badakizu zer den hori, ez? Eta uste dut askotan hori, ez, ba, zaila dela jakitea. Eta jakin egin behar dela. Uste dut inor pentsatzen ari baldin bada txakur bat, bereganatzea, bere, bizimoduan sartzea, lehenago behar lukela ondo jakin, ondo ikertu, ze suposatzen duen txakur bat izateak, ez? Dudaik gabe, ze gaina, nei gaina gehienak etortzen zaizkitenak eta galdera egiten pentsatzen dutenik esan behar dietela baietz. Jartzeko txakurra. Eta ez da hola, osea, azken baten nik denai esaten duten bezala da, eduki kontutan 14 urteko, izaki bat eduki behar duzu, zure responsablea, zuzeana bere responsablea, eta egunerokotasunen bere beharrak asetu beharren dauzkezu. Orduan, hori gorra da. Gauza positibiko dauzkela? Hombre, ba, ikeragarrizko gauza positibo dauzke, baina baita da, zuk oraintxe bertan esan duzun bezala, jo, zu zea responsablea, eta jendea ahaztu egiten da. Ez nik jarraituko dut, juerga berdinek botatzen, bidai berdinek egiten. Bai, eta asteburun, zea, honea furgonetakin, eta baino txakurra etxen da. Ez, ez. Ezin da, osea, ezin da. Eta hori jenderi ahaztu egin zaio, bai, bai. Eta etxeko bizimoduaren eredu batzuk ere bai, ume txikiak etxean baldin badauden, nola ze jarrera ditugun umeekiko, edo, hor gauza asko ekuazioan sartu behar dira, eta txakurra, bueno, etxe batean gainera bat gehiago izango da, eta interakzio guztietan parte izango da, eta bueno, ba, ondo pentsatu behar da, eta behin ondo pentsatuta ere gauzak, ondo erabaki, eta ez baldin badakizu, ba, erabaki horiek hartzen lagunduko dizun norbaitengana jo, hemen ari gara Xabierrekin, baina hasieratik, ez arazoak datozenean, eta gauzak okertzen direnean, eta Bai, bai, hori izaten da pixka bat. Azkenean jendeak pixka zentzuz, jokatzeko, ze gero beste kasu bat baita gertatzen da asko, ba, hori, jendek, igual, eske nik eduki dut txakurre, txikitan, ja, bai, baina zuk segurasko, kasu askotan behintzat igual jolastuko zenuen txakurrekin, baina igual zure gurasok ez zizuen. Orduan igual ez dakizu heziketa prozesu hori nola dan. Eta holako kasuk pilo bat ikusten die baina niretzako da, baina esan duzun bezala, zentratu pixka bat, eseri, lasai, hartu pros y kontras esaten dan bezala, informatu, eta gero bai, gero logikamente gauza positibo pilo bat dauzke. Zentzu horretan, errealitate belarrondo asko eman dizkiozu jendeari, hau da, zuregana joan dena, ba, nik Xabi ekarri nahi dut horrelako txakur bat, edukitzeko etxean, eta zuk ametsak deseraiki dizkiozun jende asko dago? Ba, bat baino gehiago desde luego, bai. Bai, hor gainera eske nahi, aparte amorrazio pixka bat ematen ditena da, lehen hau komentatu duten bezala, ez, nik ekarri behar dut, pastor del Cáucaso bat. Zergatik, ikusi detelako interneten, Otsoen aurka ikaragarrizko defentsa indarra duela, Eta haren matrailezurrak mastinarenak baino indar gehiago duela, eta... Hori da, eta nik esaten dut oso polita, eta nun sartu behar duzu bitxo hori? Osea, claro, eta holako gauza pilo bat daude, eta pastor australianoekin baita, eske oso inteligentek dira, ja. Baina zuk artalde bat erosi nahi duzu, o zerbait, osea, ez, claro, eske badaude, eta nik holako behintzat jenderi bai, komentatu izan dizkiot. Dexente bai, zentratu, ikusitu, ekarri malinois bat, edo, edo border collie bat, edo auskalo ze energia altuko txakur bat, ze horiek gozada bat die, logiko, baino beraien betebeharrak asetzen baldin badituzu, claro. Zentzu horretan, akaso norbaiti mesede ere, bai? Alper xamarra dena sofatik altxatzen ez den norbaitentzako, behintzat zerbait egiteko aitzakia ere. Dudaik gabe, alde hortatik bai, baina. Bai. Kostatu egiten zaio jenderi sofatik altxatzea, eh? Bai, zalantzarik gabe. Bai. Eta gura urte garai honetan akaso oraindik, oraindik eta gehiago. Ba, Xabi Arrese esan dugu kangune.eus webgunean entzuleek, ba, zuek eskaintzen dituzuen zerbitzuen inguruan informazio gehiago izan nahi baldin badute, hortxe dute guztia eskura. Eskerrik asko, bigarren kafera hurbiltzeagatik eta txakurren heziketa, txakur jabeen heziketa eta inguru gai honen inguruan dagoen ingurunen guzti honen inguruan argi gehiago jartzeagatik. Da, eskerrik asko zuei, gonbidatzeagatik. Ondo segi. Berdin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz Irratia. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz Irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz Irratia sare sozialetan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Ainda te lembras de mí, ainda sabes de onde eu vi, que sou esta que aquí estou. Diz-me no meu olhar triste que alguma memoria existe. Gorren dantzalekuko ispiluetan begiratzen naiz, bala zauriak zenbatzeko. Fusilatuen memorian lotsaren zelairik ote dagoen galdezka. Damu arantzen zedarri bustietan arnas beroak izenik gabe, erre zituztelako azalean sartzen diren bizkarroiak, gizakiak gorputz izateari utzi, gorpu izan da osteltzeko. Isiltasuna nagusitu da eztabaidaren belarrietan, gardentasuna oraindik koagulatzear da. Por favor, alguma coisa o que for. Esaten dute gerra guztien biktima nagusia egia dela. Poetikoki ez zait planteamendu desegokia iruditzen. Abesti baterako ere tamalez kontzeptu ederra da. Baina zaurietara joan da, odolera joan da, hitzen poesia gainetik kenduta, gaur, azaroaren 25aren atarian, gerraren biktima nagusia emakumea dela esango nuke. Onde cresci a mãe. Cuerpo de mujer, peligro de muerte, esaten zuen Rita Laura Segato, argentinar antropologoak, Ciudad Juarezeko feminizidioen kasuan egindako ikerketa lanetan. Baina esaldi hori erabili daiteke Mexikon, Kongon zein Ukrainan. Desberdintasuna eta emakumeen aurkako indarkeria egiturazko arazo bat da, gerretan mugarik gabe areagotzen dena. Duela urte batzuk Oxfamek Irakeko, Yemengo eta Palestinako kasuak aztertu zituen txosten batean, eta ondorio orokor bat atera zuen. Gatazketan emakumeak zigor gehigarria jasaten duela, baina aldi berean sendotasun eta erresilientzia handia erakusten duela. Te lembras de mim? Siempre que me acuerdo de algo, siempre lo recuerdo. Pasa den astean hitz egin nizuen RTVEren proiektu berriaz, El País de las 6.000 fosas. Mapa interaktibo bat aurkeztu berri dute, Gerra Zibileko 6.000 hobiri buruzko datuekin. Paula Guisadok, proiektuaren koordinatzaileetako batek azaldu duenez, Espainiar estatuan biztanle bakar bat ere ez da bizi, ezkutuko ehorzketa horietatik 50 kilometro baino gehiagora. Batzuetan biktima bakarra dago eta beste batzuetan 3.000 baino gehiagoren aztarnak topatu dituzte. Malagako San Rafaeleko hilerria kasu. Historia batzuk aztertzen aritu naiz eta emakume batzuen izenak ekarri nahi izan dizkizuet. O meu doce coração. Bigarren Errepublikak emakumeentzat gizarte berdintasun handiagoaren itxaropena abian jarri zuen. Errepublikak emakumeen botoa, eskola mixtoa, ezkontza zibila eta dibortzioa ekarri zituen. Lanean, benetako berdintasuna lortzeko aurrera pausoak emateaz gain. Maria Domínguez Remon izan zen aurrera pausu horren adibide, kazetaria eta politikari sozialista 1932an izendatu zuten Zaragozako Gaiur herriko udaletxearen buru izateko, eta Espainiako historiako demokraziako lehen emakumezko alkatea bihurtu zen. Opiniones de Mujeres liburu argitaratu zuen 1934an eta bertan bere lehen senarraren tratu txarrak kontatu zituen, eta itxaropentsu agertu zen etorkizunera begira. Emakumea errespetatua izango da, adiskidetasunez hitz egin ahal izango du gizonarekin, bere kidearekin, haren berdina izango delako. Politikan aktiboki parte hartuko du, bere eskubide zibilak erabiliz. Eta gaineratu zuen: Borrokan zehar erortzen bagara, gure atzetik datozenak guk utzitako arrakala beteko dute. Baina guk kontzientzia lasai dugula eroriko gara. Estatu kolpea gertatu zenean, Maria bere herrian babestu zen, Aragoiko Pozuelon. Oharkabean pasatuko zela pentsatu zuen, baina ez zen hala izan. 3 egunez sartu zuten kartzelan, eta ez osaba izebek, ez inork ezin izan zuen salbatu. 54 urte zituen exekutatu zutenean, 1936ko irailaren 7an. Haren gorpuzkiak 2021an identifikatu zituzten. Gurera gerturatuta ere, biktima ugari topatzen ditugu. Josefa Goñi eta bere familiarena ez zaigu berehala ahaztuko. Nafarroan, Gazteluko Legarreako leizean, Aranzadi Zientzia Elkarteak hainbat gorpuzki aurkitu zituen. Ama bat eta bere seme-alabak. Sagardia Goñi familia zen. Pedro Antoniok, Juana Josefak eta bere 7 seme-alabek osatzen zuten familia. Pedro Antonio eta seme zaharrena, Jose Martin, frontera joan ziren 1936ko altxamendu militarra eta gero. Ez dago jakiterik behartuta edo borondatez egin zuten, baina testigantza ugarik diotela ez zutela bere borondatez egin. Ama eta beste 7 seme-alabak Gazteluko herrian bizitzen geratu ziren. Ondorioztatzen da beste familia batzuekin batera herritik bota zutela Josefa, eta beraz herritik gertu zegoen mendiko txabola batean kokatu zela bere seme-alabekin. Antza denez, 36ko abuztuaren 30eko gauean, herriko pertsona batzuk familia bahitu eta Legarreako leizera eraman zuten. Eta hara bota zituzten, artean bizirik zeudela. Juana Josefa, haurdun zegoena, 16 urteko Joaquin, 12 urteko Antonio, 9 urteko Pedro Julian, 6 urteko Martina, 3 urteko Jose eta 18 hilabete besterik ez zituen Asuntzion. Bi hauek El País de las 6000 Fosas webgunean topa daitezke. Baina ez da memoria historikoari eskainitako webgune bakarra. Eba Mañez fotokazetariak argazki erakusketa, liburu bat eta webgune bat sortu ditu fusilatutako senideen bila ari diren 60 emakume baino gehiagoren istorioekin. Ikerketa honek emakumeen trauma, erresilientzia, identitatea eta memoria ikustarazten duten memoria historikoari buruzko genero begirada izan nahi du. Guardianes de la Memoria izena du. Terrer de Paterna, Espainiako paredoia deitua, izugarrikeriaren txokotzat hartzen dute adituek. 1939ko apiriletik 1947ra, 2238 pertsona fusilatu zituen frankismoak oraindik zutik dirauen horma baten parean. Fusilatutako pertsona horien atzetik, oraindik bilaketa lanetan ari diren emakume ugari daude. Emakume horiek memoriaren zaindari bilakatu dira. Laura Martín Díez, Cementerio de Paterna. Pedro Simón Llorente, bisabuelo, fusilado el 18 de enero de 1941, fosa 113. Dejó viuda, 2 hijas y un hijo. Mi familia y yo somos de un pueblo pequeño de Burgos que se llama Palacios de la Sierra. Mi bisabuela Verónica era una mujer de carácter y muy trabajadora. Pedro Simón Llorente birraitona, 1941ko urtarrilaren 18an fusilatua, 113garren hobia. Alarguna, bi alaba eta seme bat utzi zituen. Bere biloba batek horrela kontatzen du. Gure familia Burgosko herri txiki batekoa da, Palacios de la Sierra izenekoa. Veronika birramona oso emakume langilea zen. Berak bakarrik zekien senarra preso egon zela eta gero Valentzian fusilatu zutela. Epaiketa bat egin zioten errepresaliatu baten emazte izateagatik. 5.000 pezetako isuna jarri zioten eta jabetzak kendu nahi izan zizkioten. Bere hiloean apaizak galdetu zion ea barkatzen zien bere senarra hil zutenei, eta berak uko egin zion horri. Beraz, apaizak ez zuen baimena eman emakumea lurperatzeko. Egun batean, Burgoseko errepresaliatuei buruzko liburu bat aurkezten zuen historialari bat etorri zen, nire amonarekin hitz egitera. Eta berak etxetik bota zuen. Ni aurkezpenera joan nintzen eta liburua erosi nuen. Eta horrela, nire birraitonaren historia ezagutzen hasi nintzen. Amonarekin hitz egiten saiatu nintzen, baina berak eskatu zidan ez bilatzeko ezer. Bizitza osoa zeramala, gertakaria ahaztu nahian. Era Bernardo Caballero Garcia i vivia a Carlet. Va ser afusellat el 18 de gener de 1940 i soterrat a la fossa 113 de Paterna. Vaig a parlar en nom de la meva tia, Flora Caballero Garcia, germana de Bernardo i de mon pare. Jo era l'ullet dret del meu germà gran. El meu pare i ell eren del Casino Republicà. La meva tia era molt beata i tenia un Bernardo Caballero García, neba, 1940ko urtarrilak 18an fusilatua. Fosa 113. Horrela kontatzen du bere arreba batek. Anaia zaharrenaren eskuin besoa nintzen. Aita eta anaia bando errepublikarrekoak ziren. Nire izeba oso fededuna zen, eta apaiz bat zuen ezkutatuta Valentziako bere etxean. Familia osoak ezkutatu eta babestu egin zuen. Nire anaia ezkondu egin zen eta handik gutxira gerrara bidali zuten. Itzuli zenean fusilatu egin zuten. Alferrik izan zen izebak apaizei indultua eskatu izana. Bere fusilatzea bidegabekeria handia izan zen, eta nik ezin izan dut inoiz ahaztu. Gerraren ondoren, gerra are okerragoa igaro genuen. Nire ama kartzelan sartu zuten fusilatutako seme bat izateagatik. Gu bizi ginen etxetik bota gintuzten eta izeba batek hartu gintuen. 13 edo 14 urtez biltegi batean bizi behar izan genuen. Eskolan beste umeengandik banatu egiten gintuzten gorriak izateagatik eta ez ziguten haiekin jolastokian jolasten uzten. Iraindu egiten gintuzten kaletik. A mi bisabuelo, Miguel Galán Domingo, lo fusilaron el 23 de octubre de 1940 y lo enterraron en la fosa común 128 de Paterna. A mi bisabuela Presenta, su mujer, le quitaron la casa y se la dieron al terrateniente que lo denunció. Este era un noble al que mi bisabuelo, que era alcalde republicano, había evitado que lo mataran durante la guerra. De hecho, en la losa que había sobre la fosa común, la familia escribió: le fue arrebatada la vida porque le molestaba a alguien. Mi bisabuela tenía 50 años cuando lo fusilaron y ya vivió para siempre de luto y con penurias económicas debido a la multa que le impuso el régimen, de 600 pesetas, una fortuna para la época. Yo me entero de todo esto porque conozco por casualidad al sobrino de Miguel Galán Domingo, birraitona, 1940ko urriaren 23an fusilatua, 128. hobia. Alargun bat utzi zuen, 3 seme eta 6 alaba. Nire birramona Presentari etxea kendu zioten, eta nire birraitona saldatu zuen lurjabeari eman zioten. Noble bat zen, nire birraitonak alkate republikarrak gerra garaian hil zezaten saihestu zuena. Nire birramonak 50 urte zituen fusilatu zutenean, eta betiko doluz eta nekez bizi izan zen erregimenak ezarritako 600 pezetako isunaren ondorioz. Garai hartan dirutza bat zen. Pudo morir en una guerra no ganada. A veces me pregunta por ti. Nik horren guztiaren berri izan dut kasualitatez ezagutzen baitut lurjabe horren iloba. Berak dioenez, herrian osaba lintxatzea saihestu zuten oso estimatua zelako. Etxera iritsi eta 90 urteko amonari kontatu nionean, sumindu egin zen eta hor kontatu zidan aitonaren istorio guztia. Hori duela 20 urte izan zen. Ordura arte, desmemorian bizi nintzen. Vencidos nunca regresaron de su exilio interior. Ni un momento, ni un recuerdo para los que perdieron, los que construyeron. Hauek guk hautatutako istorio batzuk baino ez dira. Esan bezala, Guardianas de la Memoria webgunean beste 60 testigantza topa ditzakezue eta R T V-ren El País de las 6000 fosan, ehundaka eta ehundaka. Animatu nahi zaituztet kuxkuxea atzera. Izan ere, asteburu honetan Magdalini Fytili ikertzaile greziarrari irakurri diot memoria feminizatzeak eskuin muturraren aurrerapenaren aurka borrokatzen laguntzen duela. Beraz, egin ditzagun memoria ariketak paradoxikoa dirudien arren, gure ondorengoei zor diegu eta. Tratan de convencerle, abuelo, las explosiones han terminado. Pero cuando sale a la calle, Madrid parece bombardeado. Y lee escritos en los muros, gritos contra los que luchó, y personajes de rostro oscuro que le inculcaron el terror. Entzuleok, horrelako asia da, arnasa nolabait eteten duten testigantzen sorta hau eta Goiurik erreportaje honetan ekarri diguna. Goizeko 11:51 izango dira segituan Ismael Serranoren Al bando vencido kantua ari gara entzuten, hain zuzen ere gerrako galtzaile haietako bati, kalera atera eta galtzaile betirako izango den gizon bati, aitonari idatzitako kantua. La memoria de los peces diskoan biltzen da, eta sarreran entzun dugun organo hori gainera Donostian dago grabatuta. Dena hurrengo minutuetan Ismael Serranoren kantu honekin eta aurrera egingo dugu eguerdiko 12:00 bidean. Que callen aquellos los que firmaron pactos de silencio. Tratan de convencerle, abuelo, las explosiones han terminado. Pero cuando sale a la calle, Madrid parece bombardeado. Y lees gritos en los muros, gritos contra los que luchó, y personajes de rostro oscuro que le inculcaron el terror. Y un día, sin darnos cuenta, el viejo con sus historias se consumió. Y en la memoria de su nieto solo una huella, un leve borrón de aquella lejana batalla donde pudo morir en una guerra no ganada, donde luchó por ti, donde luchó por ti. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Aizu, ba al zenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxebizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995eko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu ahal izateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Ema abokatuak 611 411 868. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi... Ui, Zer? Galduta nabil. Bat, Zenbat egun bi, geratzen dira hiru. Durangoko azokarako? Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. 11 egun. Bostean hasten da. 11 egun Durangoko azoka hasteko. Bai. 11 egun. Eta guan egongo gara entzuleok. Ara? Bueno, kantu honekin gauza berezi bat gertatuko da bide batez. Sorpresa, han egongo gara. Bai, eta gainera Naiz Irratiaren webgunean zuzenean ikusi ahalko gaituzue. Ez ohiko moduan. Ni bizkarrez, ni bizkarrez, ni bizkarrez, ni bizkarrez, ni bizkarrez. Osea, dotore jantzi behar gara? Bai, bai, beraz, entzuleen artean norbaitek kamisetaren bat oparitu nahi badigu. Bueno, kamiseta igual jertxeako beto. Hori esan behar nuen. Jertxeren bat oparitu nahi badigu, ba, uste dut momentua dela. Durangoko azoka dela xira eta zapatak Gore-Texen fashion weeka. Bai, gero ez dakizu inoiz zer gertatuko den, eh? Urteren batean hego haizea izan dugu, baina orokorrean... Noiz, noiz. Bai, behin hego haizea izan genuen. Ez dut gogoan. Behin. Dia, oraintxe, gauza bat esango dizuet, eh? Ze eguraldi dago Durangon oraintxe? Durangon ez, Durangoko azokako egunetan. Ah, ah, ah. A ber, gaur, du, ba, euria. 6 gradu. Ederra sorpresa izu. Bertan izango dira hainbat eta hainbat nobedade, hainbat eta hainbat kontzertu, eta guk horietako batzuk behintzat, ba, kontatuko dizkizuegu. Esaterako, lehenengo egun hortan, ostirala da, ni ja, nabil, Ostirala, ba, ostirala? bai. Ostirala. Ruper Ordorikarekin izango gara. Bai. Ara? A ze disko atera duen, eh? Ara? Oso oso disko ederra. Zein gehiago izango da gurean? Alain Agirrekin egongo gara. Ara? Jon Arretxerekin ere bai. Ara? Ze gustora ibiliko zareten, eh? Oso arratxezaleak zarete zuek biok, eh? Bai. Turezalea gara, turezaleak. Bai. Neomatarrekin ere bai. Diskazo, eh? Kriston disko tzarra egin dute. Neomaktarrek eta beraiek ere gurean izango dira. Eitxirekin, pasa den urtean, lehen urteko Parranda latza bat azokan, parranda bat genuen, eta parranda horretan QR bat eman zigun. Esanez, disko bat prestatzen ari zela, eta ez dut gogoan oso ondo QR horretan zer gertatzen zen. Agian singela, agian bideoklip bat, zerbait banatu zigun. Oraindik lana uste dut ez zuelako eskuartean. Baina, bueno, urte bat pasa da eta urte honetan, ba denbora izan du eta argitaratu du lana, kontzertuak ematen aritu da eta gurean izango da. Ba, gurean izango da esaterako Maitena Illarramendi. Baita ere, baita ere. Mugan taldekoek zuzenekoa eskainiko dute, beren zuzeneko diskoaren defentsan. Hori da. Grabatu zuten Añorgako zinean, halaxe izena du, ezta? Bai. Añorgako zinean. Zinean, bai. Eta disko zuzeneko hori ere aurkeztuko dute. Kontua eta jotzen ariko dira ahotsenean, baina arratsaldez uste dut. Ze aurten berrikuntzetako bat da gauetako kontzertuak berreskuratu dituztela eta 11:30 aldera edo egongo direla kontzertu batzuk. Bai, Gero esaten bi egunetan uste dut, ez? Daudela, bai, bi egunetan. gauean. Gero esaten da Durango ez dela soilik parranda, baina parrandak Parrandak pisu bat dauka. Ah, pisua hori da. Asko, asko Hurrengo egunean bereziki. Bai. Uxue Alberdi ere gurean izango dugu. Esne berriketan bere lan berriaren inguruan ariko zaigu elgoibartarra eta bigarren kafean izango dugu. Julie ezagutuko dugu. Julie ez dugu inoiz elkarrizketatu eta diskoa aurkeztuko du, beraz hantxe egongo da eta elkarrizketatu egingo dugu. Bueno, eta gero hantxe ere gertatzen dira horrela gauza kuriosoak, ba batean agertzen dan gure lagunen bat esanez, aizue, 5 minutu dauzkazute kontatu nahi dizuet nere liburu berri hau zertan den, edo topatzen dugu, ez dakit, badakigu adibidez ETS-tarrak ezin ditugula beraien erakusmahaitik atera, han egongo direlako sinatu eta sinatu, agian ingurutik buelta bat emango dugu ikusteko ze ilara mota dauden. Ziurrenik Gorka Urbizu ere gurean izango dugu. Bera ere sinatuta Bera ere sinatuta sinatu ibiliko da, baina momenturen batean lapurtuko dugu. Eskumuturrean tendinitisarekin. Sinatzearen sinatzeaz. Ze gehiago egingo dugu bertan? Ba ez dakit, oraintxe bertan jaso dugu email bat, esanez, Arkaitz Canok Ah, bizirik dago? Novela berria aurkeztuko duela ostiral honetan. Bizirik utzi zenuten? Silueta izenekoa. Eta ez dakit Durangon egoteko asmorik baduen Arkaitz Canok, baina agian Barkatu, Durangoko azoka Arkaitz Cano gabe ez da oso Durangoko azoka, ez? Claro, horregatik, baina agian ere egin beharko, bahitu egin beharko dugu oraingo hontan. Akatu genuen eta orain bahitu. Ba, entzuleok hau guztia kontatuko dizuegu zuzenean, bideoz, halako nola deituko diogu? Ze streaming visuala egiten dugu. Streaming visuala egin zuen lehen Euskal Irratsaioa ere bagara. Dena esaten hasita. Baina Durangoko azokan eskainiko dizueguna bestelakoa izango da. Nolabaiteko, bueno, telebista saio batetik eta irratsaio bat eta telebista saio baten erdi-erdian egongo dena. Imanol González Gurrutxagak presta ditzala kamera guztiak, ze ara iritsiko gara errealizazio maila eta guzti. Eta txatean jarri dute, nik kontatuko dizuet kotilleoa. Hori ere beharrezkoa da Durangoko azokan saltxa asko egoten da eta. Entzuleok, 11 egun Durangoko azokarako, joango gara pixkanaka pixkana sekretutxoak eta gauzatxoak kontatzen, parrandan gurekin egon nahi baduzue ere, horretarako prest egongo gara, beti bezala, eta Julenek esan da bezala, pisua biharamunean izango duguna. Julen Goikoetxea Orbegozo, datorren aste artera arte. Ohiko egunean. Hori da, hori da. Goiuri Zeizarandia bihar arte. Aio. Eta entzuleok, zuek plazer baduzue, bihar gu goizeko 10:05 hementxe izango gara, oraintxe informazioaren txanda Naiz irratian, gu bagoaz, ondo izan, bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.